Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da ostirala, a ze nolako astea izan dugun. Gernikan egon ginen, Guggenheim Urdaibai proiektua bertan behera geratu zela jakin, eta hurrengo egunean, baina aritu gara egunotan antropologiaz, sukaldaritzaz, adimen artifizialaz. Eta orain ez dakigu zer egin osatu dugun planen zerrendarekin. Itsas Museumekoek Elkano Urdaneta erakusketa bisitatzeko gonbita egin ziguten. Femias kolektiboko kideek Gasteizko Montehermoson adimen artifizialari buruzko erakusketa bisitatzea proposatu ziguten. Ataun Iker taldeak bihar egingo duten Gabonetako kontzertua aipatu zigun. Eta nik gaur asteburuko arte eszenikoen zerrenda osatuko dizuet. Desesperaturik. Kaleek dir-dir, zuhaitzek dir-dir, eta ni nabil desesperaturik. Kaleek dir-dir, zuhaitzek dir-dir, eta ni nabil desesperaturik. Tira, Oihana, zure proposamenak asteburu hontarako dira, baina epe luzera begira ere jarri gaituzte. Guggenheim Urdaibai Esto plataformak otsailaren 7an herritarrei Gernikara joateko deialdia egin die euskal herritarrei, ez, gernikarrei bakarrik. Museoa egingo ez dela ospatzeko. Herriaren garaipena izan dela aldarrikatzeko eguna ere izango da, baina otsailak 7 ez da hain epe luzerako proposamena, Iñigo. Beste batzuk askoz aurreikuspen gehiagorekin ari dira. Bai, Esango pentsa. nuke. Urte eta pikoko aurreikuspenarekin. 2027ko, hogeita zazpiko urtarrilaren 10ean, zer, libre zaudete? Edo jada ez? Nere urte betetze eguna da. Azken dantza hau maitia zurekin, nahi zintuzket ere eman. Izan ere, Pantxoa eta Pello abeslariek Beken egingo duten azken kontzerturako sarrerak agortu egin dira ordu gutxian. Guzti guztiak saldu dituzte. Dagoeneko esan dute, bikoteak beste aukera batzuk darabiltzala buruan inor kanpoan ez uzteko asmoarekin. Pello eta Pantxoa 1960ko hamarraldiaren amaieran hasi ziren euskeraz kantatzen. Euskal hizkuntzak eta kulturak mugaren bi aldeetara jasaten zuen errepresioaren ondorioz etengabe atzera egiten zuten bitartean. Horregatik haien kantagintza hasieratik borrokarako eta aldarrikapenerako tresna izan zen euskararen, euskal kulturaren eta Euskal Herriaren aldeko ahots bihurtuta. Manix Pagola, Telesforo Monzon, Manex Erdozain Etxart, Xalbador, Jean Luis Davant, Roger Idiart, Xabier Lete eta beste hainbat idazleren testuak musikatu zituzten, eta kanta horietako asko ereserki bihurtu dira. Banan banan hiltzea, otso beltzak ez dik beste nahirik, Euskadiren alde loturik bagare, goaz borrokara, nagusituko baigare. Gerokoak geroko utzi, gaur herriak ziok nahi diat bizi. Aupa gizona jaiki mutil, atzar emazte eta neskatil, borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria diagu zai, presoak eta hilak ere bai, abertzale izan ez gero gaur gauden. Tira, ez dakigu non egongo garen 2027ko urtarrilaren 10ean, beraz jar gaitezen atzera begira. Pasatako kontzertu batzuk aipatuko ditugu. Adibidez, gaurko egunez 2012an Txileko Santiagon eskaintzen ari zen kontzertua eten zuen Madonak. Badakizue zergatik? Entzuleak zigarroak erretzen ari zirelako. Antza denez kalean zen kontzertua, baina abeslariak eskatu zion jendeari ez erretzeko. Ez zioten jaramonik egin eta Madonak kantatzea ere utzi eta honakoa bota zuen. Zigarroak erre behar badituzu, ez dut ikuskizunik egingo. Zu ez zara nitaz kezkatzen, ni ez naiz zutaz arduratzen. Ezin dut kantatu erretzen baduzu. Ba aizue, erabat ados gaude. Poparen erreginarekin. Batzuetan abeslariak eteten ditu kontzertuak eta beste batzuetan bateria joleak. Gaurko egunez, 75ean The Who taldeak kontzertua eten behar izan zuen Keith Moonek konortea galdu zuelako oholtzan. Kontua da ez zela lehenengo aldia eta ez zela azkena izango. 1973ko gau bat kontatuko dizuegu. Garai hartan The Who taldea bira bat egiten ari zen Quadrophenia albuma aurkezteko. San Frantziskoko Cow Palace aretoan jotzekoak ziren, baina Moon urduri zegoen eta erabaki zuen elefante lasaigarriak hartzea. Won't Get Fooled Again klasikoa jotzen ari zela konortea galdu zuen. Eszenatokitik atera zuten, ur hotzetan sartu eta ordu erdira oholtzara bueltatu zen. Dena ondo zijoan, harik eta Moon berriro Magic Blues abestian erori zen arte. Can't have it. I don't care about your baby. I wanna drive my bus to my baby's day. Two birds, a magic bird, and I'm buying, I'm buying. Okay, you can have the magic bus. 100. Taldekideek ikusi zuten Moon mozkorregi zegoela kontziente egoteko eta are gutxiago bere perkusio lan neketsuak egiteko. Pete Townshend gitarristak jendeari galdetu behar izan zion ea norbaitek jotzen ote zuen bateria. Eta han zegoen Scott Halpin izeneko perkusio jotzaile nerabe bat, patxar pixka bat eman zioten eta esan zioten, hala gazte, venga, oholtzara, hiru kontzertu geatzen dira, hiru abesti geatzen dira kontzertua ixteko eta hala, hasi, Smokestack Lightning, Spoonful eta adi Naked Eyeren ia 10 minutuko bertsio bat. Halpinek urteko Pick-up Player saria irabazi zuen gau hartan egin zuen bapateko antzezpenagatik. Tamalez, Moon gertaera hori izan eta 5 urtera, 32 urterekin hil egin. I don't need to fight to prove I'm right. I don't need to be forgiven. Yeah, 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 yeah. Badakit The Who taldeko hainbat kide oso futbolzaleak izan direla, beraz, tira, futbolarekin jarraituko dugu. Gaurko egunez, 1873an, Londresko Limpsfield auzoan historiako lehen futbol partidutzat jotzen dena jokatu zen. Hara, ba nik futbolarekin lotura duen beste efemeride bat badaukat. 1983ko abenduaren 19an, Rio de Janeiro, Brasilen, Brasilgo Futbol Konfederaziotik Jules Rimet trofeoa lapurtu zuten. Antza denez, 1930ean, FIFA ados jarri zen, edozein naziok hiru finala irabaziz gero, garaikurra betirako eramango zuela. Eta beraz, 70eko finalean, Brasilek Italia garaitu ondoren, garaikurra Brasilgo Kirol Konfederazioari eman zitzaion. Hantxe zegoen bulegoetan, baina gaurko egunez, desagertu egin zen. Os meus lençóis, passe agora, passe enfim, um momento pra ficarmos sós. Passe em casa. Segurtasun langileak giltzapetu ostean, hiru lapurrek erakusleihoa ireki eta trofeoa hartu zuten. Antza denez, eraikinean erreplika bat ere bazegoen eta lapurrek, erreplika hartu eta originalaren lekuan utzi zuten. Poliziak ikerketa sakon bati ekin zion. Lapurretaren biharamunean aurretik CBF-ko bulegoetan atezain gisa lan egiten zuten bi gizon atxilotu zituzten. Hala ere inoiz ez zen epaiketarik egin eta trofeoa ez zen inoiz aurkitu. Ala bai? Baina horretarako gaurko saioa adi-adi entzun beharko duzue. Istorio honek buelta gehiago dituelako eta badakizu Goiuriri lapurretak asko gustatzen zaizkigu, eta bera kontatuko dizkigu. Bai, denbora baldin badaukagu kontatuko dizkizuet, ze kontu asko dauzkagu gaurkoan. Josu Izroeta itzuliko da gurera bere bidaiaz hitz egitera, eta bai, ikasi dut jada ez dituela bidaiak mountain bikearekin egiten. Eta kafe hutsa hartzera Nerea Gartzia etorriko da. Euskalgintzan buru belarri dabilen ondarrutarra da, oholtza eta bestelakoetatik dabilela. Punpairez umore ikuskizuna ezagutuko dugu Xabin Fernandezekin eta Gorka Hermosarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Trikitixa nola jaio zen kontatuko duen dokumentalaren inguruan ariko zaigu entzuleok. Abenduak 19 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Oihana Maritorena Genbe, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiza-Arandia, egunon. Egunon. Hemen hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1086garrena du, goizak 10:19. Abenduak ere 19, gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, Naiz irratian zarete, bai, bigarren kafean. Kaleek dir-dir, zuhaitzek dir-dir, eta ni nabil desesperaturik. Kaleek dir-dir, zuhaitzek dir-dir, eta ni nabil desesperaturik. Aurtengo gutuna dator pixkat berezi. Posible ote halako baten zuhaitz azpian nahi dudan hori. Entzuleok 10:21 ditugu eta hementxe gara zuekin bigarren hartzeko prest eta maite duten tartearekin egin beharko dugu gaurko bidea, gaurko, bueno, ba, saioaren lehen kolpe hau, baina gure txatera begira ere jarriko gara. Egunon, sarrerak agortu dira beste behin. Uf, honen inguruan hitz egin nahi nuke nik, bai. Nire maite duta da gaur Oroiti elkarrizketa egingo diodala abesbatzari ze ederra, aupa Gorka Hermosa, utzi Zumarraga altuan eta gora gure trikitixa Nekanek dio egunon, nere maite duta atzo lagunekin izandako afaria, konfidentziak partekatzen, maitasuna, gaur aje pixkat, baina pozik bizitako gauarekin, ba, ze ondo. Galdera bat, bigarren kafea noiz arte? Ba, asteartean, abenduaren 23an egingo dugu urteko azkena. Gero ja urtarrilaren 2an itzuliko gara, baina hor tartean oporretan izango gara entzuleok, eh? Nire gabon kanta favoritoa da, ze ona, bueno, Gorka, zure gabon kanta favoritoak denak dira. Asko dira. Bai. Baina tira, jungo naiz jertxe gorriarekin, oso ondo. Zein da zure maite dut hau, eh? Ba, begira, batekin nentorren eta bi esango ditut orduan. Ba, maite dut, Nere gaztaroko banda sonora edo soinu banda izan dira Benito Lertxundi eta Pantxoa eta Peio. Ara! Bai. Bueno, eta orduan ze sarrerak hartu dituzu ez dituzu hartu? Nola hartuko zenituen ordu batzuetan eta bukatu dira eta 10.000 sarrera. Gauza bat esango dizuet, agortu dira, baina nere inguruan ez ditu inork lortu. Orduan, egia esan ez dut inor ezagutzen hartu ditu. Zeinek hartu ditu? Edo tranpa egiten ari dira? Konspirazio teoria Bai, zuk bat. esaiozu hau eskuinari, putxerazoarekin ere gustora dabiltza eta. Bueno, eta maite dutaren barruan orduan Pantxoa eta Peio gogoan dut, Rondara bidean Granadan, hor kurba asko dituen errepide hartan, igual orain besteren bat egongo da. Rondan Guardia Zibil asko daude, ez? O militarrako zer dago? Badagoan, zerbait handia. Eskola. Kuartela igual. Guardia Zibilen eskola, zerbait. Rondan badago, nik badakit Rondan, Legioaren kuartela. Legioaren kuartela dago Rondan. Bueno, baina oso herri polita da, eh? A ber. Ez zarete sekula izan? Ez. Oh, ba, bueno, balkoiak eta lorez eta, bueno, baina nik gogoan dut bertara bidean urtxintxa entzuten, bueno, ez dakit, oso oroitzapen politak etorri zaizkit. Eta nire maite duta eta honekin nentorren zen, ikasleek askotan egiten dizutenean detaile polit bat, adibidez, Gabonen bueltan orain, ba, oporreta goaz, ez dut esan nahi beti egin behar direnik, eh? Ze askotan beste keinu batzuk ere nahikoa dira ulertzeko, ba, gustora daudela edo dena delakoa. Baina atzo ikasle batek, hirugarren mailako batek, 8 urterekin, egin zidan bertso bat habanerarekin, polit-polita gaina esan zidan, datorren astean emango dizu sorpresa bat, ania, bai, bai. Eta gero esan zidan, ez, gaur emango dizut, gaur emango dizut. Eta hortxe hartu zuen ere koadernoa, eta tita baten gaina entzun, eh? Eta kriston gaitasuna du. Beraz, ea gurasoek ere, ba, laguntzen dioten hori pixka lantzen eta bideratzen, ze oso oso ondo egiten ditu, eta hori, eta maite dut, ba, holako gauzak egiten dizkizutenean, ez, ze poza eta ze ilusio egite dizun, eta bai, eta pertsona honi, eta bestei ere bai, besteak ere maite ditu danak, nahiz eta ezer ez egin. Baina bai, polita da. Eta hoxe, artista diela. Dantza hau maitia zurekin. Ba, nik egia esan nahiko aho zapore gazi-gozoa daukate Pantxoa eta Peioren kontzertu honekin. Entzuleak pentsatuko du, badator, Asensio hemen berriro, ozpinduta, eta bar. Baina jo, iruditzen zait ordezkatu dutela Pantxoa eta Peiok zerbait gure musikagintzan eta gure herriaren historian, ba, akaso ez zuena merezi garai hauetako joera kultural turbokapitalista honetan murgiltzea. Eta FOMOaren tesietan murgiltzea. Eta azken kontzertu bat eta bakarra egongo dela esan, baina gerora bigarren aukerak baloratzeko, bideak aztertzen ari direla jakin, ze usaintzen diot beste proiektu batzuen, joera hori, ez? Eta noski lotura ere azkar egin dezakegu, Zetakek eskaini dizkio bere sare sozialak Pantxoa eta Peio hori promozioa egin dezaten, eta uste dut, garrantzitsua dela eta eskertu behar zaiela. Baina, bai, de repente Pantxoa eta Peio bihurtu bada Zetak, Bulego, ETS edo beste artista batzuen politikan, uste dut herri honen politikan pisu asko izan duen talde bati lapurtu diogula politiko izateko aukera bat. Eta uste dut Pantxoa eta Peiok beste modu batera agurtzeak zintzoago, duinago esango dut, ba merezi zuela, eta niri pena puntu bat ematen didala nola gertatzen ari den hau guztia. Baina tira, horrela da eta onartzea besterik ez da geratzen. Azken dantza hau ez da Goiuri Ezeizarandia, zein da zure maite duta? Bueno, ba, nere maite duta gaur eskaini behar diot emakume bati. Gaurko maite duta da Giselle Pelicot-entzat. 2024ko abenduaren 19an, hau da urtebete egiten da gaur, Giselle Pelicot auziaren epaia ezagutu genuenetik. Mende honetako indarkeria sexualaren epaiketa mediatikoenetako bat izan zen. 16 asteko prozesu judizialaren ondoren, Frantziako eta nazioarteko 160 komunikabide Avignongo justizia jauregiaren atarian pilatu ziren. 51 gizon indarkeria matxistaz akusatuta zeuden kasu honetan. Haien artean Dominique Pelicot zegoen, tramaren bultzatzaile nagusia. Dominique Pelicoti 20 urteko kartzela zigorra ezarri zioten, emaztea 10 urtez drogatzeagatik eta konorterik gabe zegoen bitartean, Giselle portxatu zuten 70 gizon baino gehiago, erreklutatzeagatik. Gainerako 50 akusatuei 3 eta 15 urte arteko espetxe zigorra ekarri zizkien. Gisele Pelicot auziaren epaiketak 73 urteko emakume honen aldeko mugimendu jendetsua eragin zuen. Berak aukera eman zien frantziarrei eta munduko gainerako biztanle guztiei gogoeta bat egiteko sexuari buruz, indarkeriari buruz, kontsentimentuari buruz, matxismoari buruz, matxismoaren zeharkakotasunari buruz, eta genero indarkeria eta pornografiaren kontsumo masiboaren arteko harremanaz. Giselek erakutsi zigun urte hartan lotsak aldez aldatu behar zuela eta urtebete pasa da eta pentsatzen dut berarentzat bizitza guztiz desberdina izango dela 2025ko abenduaren 19an eta 2024ko abenduaren 19an, baina urte bat ez dela ezer ez, berak hainbeste urtez pairatu zuen eraso honen eskalneza, eta iruditu zait hain larria izan zela eta hain garrantzitsua Giselek planteatu zituen auziak, ba urtebete pasarren, ezin genuela ahaztu eta efemeride hau ekarri behar genuela gaurkoan gurera. Entzuleok, goizeko 10:29 ditugun honetan, asteburuko agendari begira jarriko gara eta segituan gure kafe hutseko lehen gonbidatua ere aurkeztuko dizuegu, baina esan dizuegu, proposamen ugari egin behar genizkizuela gaurko, biharko etzirako, eta Oihana Maritorena Genberen eskutik, hasiko gara ezagutzen gaurtik, ostiraletik, nolabait ikusgai izango ditugunak. Lugaritzetik hasita, Oihana. Hori da, Lugaritzen amateur taldea Zurriola Antzerki Eskolaren Izarrak buruan eta eseri munduan lana ikusiko dugu arratsaldeko 7:30etan. Bertan Martin, mutiko ameslariaren historia kontatuko da, berak ezin du eseri, ezintasun hori du, baina gero bere berezitasun hori abantaila dela ikusiko dugu, nahiz eta bizitzan zailtasunak izan dituen. Taldeak sortutakoa da, eta nik uste dut, ikasketa ere izango duela, ez? Berezitasun edo ezberdintasun bate abantaila nola bihur daitekeen. 52 ertz, hemen izan genuen bere aktoretako bat, Amaia Irazabal, eta Muxike Barrin Getxon eskainiko dute gaur obra hau arratsaldeko 8etan. Antton Telleria berriz, Ni lanarekin berrizko kulturetxean izango da gaur 8etan eta bihar Antzuolako Torresoroan. Zuhaitz Gurrutxagak nortasun agiria lana eskainiko du Villamonako gure antzokian arratsaldeko 7:30etan eta Algaraka bakarrizketa gaua izango da gaur Bergarako seminarixoan atxaldeko 8etan. Horrelako gero eta proposamen gehiago, ez, ikusten ditugu umoretik, bakarrizketa kontatzen dituen jendearekin eta hor proposamentxo bat. Probablemente había estado bebiendo. Y es que todas sabemos que el alcohol te hace susceptible al fuego. Se quemó. Baina badaude beste proposamen batzuk umoretik, baino sakontasun ezberdin bat ere badutenak. Adibidez, postdatari gabeko gutunak Soraluzeko herri antzokian eskainiko du gaur Xake Produkzioakek arratsaldeko 8etan. Arizona lana berriz, Lasarteko Manuel Lekuonan eskainiko da gaur 8etan eta igandean Eskoriatzako Zaldibar antzokian atxaldeko 7etan. Hegan egiteko gogoa da lana Pizti Faktoriarena. Oraindik estreinatzeko dago, baina probak egiten ari dira eta jendearekin entsegu iriki modukoak. Gaur Errenderiko Badalaben izango dira 7etan eta 2026erako dituzte bai antzoki edo aretoetako ikuskizunaren estreinaldia eta baita kalekoa ere. Arriagan izango da aretokoa eta Leioako umore azokan bestea, kalekoa. Dantza ere badugu, Alson, Iruñako Gaiarren eskainiko dute, eta ahots propioa edukitzea ukatu zaien emakumeen historiari egindako omenaldia da. Eta pixka dantza estilo ezberdinak jota erritmoak egongo dira, herri koplak, dantza garaikideak, kriskitinak, flamenkoa, dena Sara Kanok sortua. Ibaia lana berriz, Zumaiako Aita Maria antzokian eskainiko da 8etan, Gil Jarutxek zuzendutako dantza garaikide ikuskizun hau, eta Kukai konpainiaren ezberdin berdinak lana gaur eta bihar Tabakaleran ikusgai arratsaldeko 7etan. Hauek ostiralerako gaurko egunerako proposamenak, baina biharko ere baditugu eta tira, Idiazabalgo guraso elkartetik hasita, ama begira ezazu. Hori da, obra hau duela 30 urte egin zuten, ez, aktore profesional eta ezagun askok, arrakasta handia izan zuen, eta gaur 7:30etan oholtzara eramango du Xinkara taldeak, eta garai hartako arrakasta, errepikatzea espero dute. Eukaliptus, Jon Ander Urresturien lan hau Aramaioko kulturretxean eskainiko dute 6:30etan, eta dantza proposamen batzuk, Aberno, Donostiako Victoria Eugenian bihar arratsaldeko 7:30etan eskainiko den dantza ikuskizuna Mario Bermudezek zuzendu du, sari asko eskuratu ditu azken urteetan, eta trantze sentsorial bat, nahikola kolore ilunekin eta eskainiko dute. Ordubeteko pieza da, beraz, dantza garaikidea ikusteko aukera polita. Eta Desanuda, hemen izan genuen bere sortzailea, Bilboko Guggenheim Museoan 6:00 eskainiko da dantza eta zirkoa nahasten dituen obra hau. Ba, larunbaterako proposamenak ere hauexek, baina iganderako gutxi batzuk ere baditugu, gurean ere izan genuen Katanaren sortzaile eta protagonista. Bai, hori da, Ana Goitia hemen izan genuen, eta igandean Ziortza Bolibarko liburutegian bere bakarrizketa eskainiko du atxaldeko 8:00. Gero beraiekin hitz egingo dugu Xabin Fernandezekin, eta hitz egingo digute, baina Punpairez, Iruñako Nafarroa Antzerki Eskolan 7:00 estreinatuko dute, eta ea gero berak zer kontatzen digun. El Quixote edo Quixote lana Muxikebarrin 6:00 eskainiko da, Arte Ederra Ballet Gazteak sortutako lana, eta nazioarteko ballet klasiko konpainiaren eskutik izango dugu Beltxargaren antzira Santurtziko Serantes Kulturaretoan atxaldeko 7:00. Entzuleok, hauek proposamenak, baina guk kafe hutsa hartu behar dugu, hola, urrutian edo distantzian baldin bada ere, Nerea Gartzia, Gartziarekin hurrengo minutuetan. Nerea Gartzia Gartzia, Ondarroa, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du antzerkirako zaletasun eta bokazioa, eta institutuaren ondoren antzerki ikasketa jaso zituen. Berarekin batera ikasitako asko Madrilera joan ziren ikasketetan sakontzera, baina berak nahiago izan zuen hemen geratu. Hemen ezin hasieratik antzerkigintzatik bizi, eta horrela, hainbat lanetan aritu da besteak beste, Elka lantegian edota portuan. Azken honek gainera, bai bizitzarako eta baita pertsonaiak sortzeko ere asko eman diola aitortzen du. Noizbehinka oraindik gertatzen da, noizbehinka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Irrien lagunak egitasmoan ere urteak eman ditu. Bai pertsonaia ezberdinak antzezten, baita bere ekimenaren lana aurrera eramaten ere. Tirikatxo edo Marikalanbre gorpuztu ditu, eta hortik ere lagun eta proiektu asko atera dira. Beti ibili da sortzen, beti euskal kultura eta euskalgintzaren alde lanean. Eta horrela, hainbat kiderekin batera antzerki bikoteak osatu ditu. Txomin Aramaiorekin L punto eta punto G izan zen. Eneko Arraterekin Herri Bixi izan ziren, eta kooperatiba elkarte txikia ere sortu zuten. Ainhoa Etxeberriarekin ere bi lan sortu ditu 2021etik, Bibitxa kolektiboa eta berarekin Bibitxa 2.0 eta Hilda Jainkosa. Azken honekin, Pabelloi seiko Kriseilu saria jaso dute aurten. Noizbehinka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Noizbehinka oraindik gertatzen da. Hasieran obra luze bat egiteko asmoa omen zuten, eta azkenean beste erabaki batzuk medio obra motza egin dute. Pabellon 6 eskaini eta ondarrotarra mundura zabaltzeko asmoa ere bazutelarik. Bertan esan bezala, Kriseilu saria eskuratu dute, baina ondarrutarra mundura zabaltzea lortu al dute? Euskalkiak oholtzan entzuteko ohitura al dugu? Horri buruz ere galdetuko diogu jarraian jakina. Euskal kulturan buru belarri lanean aritzen da Nerea, eta gaurkoan hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Nerea Gartzia Gartzia. Egun on eta ongi etorri, Nerea. Egun on, mila esker, mila esker. Nik egin behar dizkizut Nerea bi galdera, bigarren kafeko galdera ofizialak dira. Nik bi egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bat erantzuteko. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut zure bizitza guztia kontatu, soilik konta dezaket etapa zehatz bat, galdera da ea ze etapa aukeratuko zenukeen, ez? Gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galdera bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bietako bat erantzun behar duzu. Biak ez ditugu behar, lasai. Bai, ba, bueno, eske horrek tranpa dauka, galdera horrek. Ze nire hileta ja nolakoa nahi dudan izatea oholtzan adierazten dut. Bai, ja jolas hori eitzen dugu, ez? Eta, ba, pentsatzen dut galderia erantzun dotzutela. Bai, erantzun. Orain ja Oihanak galdera serioagoak egin ditu. Egia esan, trampa. Bai, bai, trampi iztazu hor, eh? Trampi. Ikustera joan beharko dugu erantzuna zuzenean jakiteko, Goiuri. Hori da, bai, bai, bai. Gainea, betire desberdine, beti dauke, bai, ensaio badanez, ba, beti dauke beran punto desberdine be bai, ez? Improvisaketakin eitzen duguena. Ez, eske ja promo egin dugu. Eta ja promoa gainetik kendu dugu, eta orain goaz sekretuetara. Sakontasunera. Bera beste sekretu kontatzen dizkigun Nereak. Bueno, aipatu dut txikitatik izan duzu, ez, antzerkirako bokazioa, gogo hori ikasi egin zenuen, gero hemen gelditzea erabaki zenuen, beste erabaki batzuengatik eta bar, baina nola uztartu duzu hori guztia? Eta bizi daiteke antzerkiaz hemen Euskal Herrian? Buf, bueno, bai, a ber, nik txikitxastik eukirot, beti xanaz, plaza emakume egiz izan da, ez? Igual beti bardin esaten dute, askotan, baina igual neure bizitzan protagonismo faltin neukalako umetaz, ez? Ba, neuran hasi be, neure egun bardinin jaso zan, ikastolan beste nerea bat eguan, neure gela bardinin, neure gelan be beste mutil bat eguan egun bardinin, etxe banak, urtik, orduan, ba, bueno, ba, ba, beti eukirot protagonismo falta hori, ez? Ba, bueno. Eta bai, eta bueno, ba, Basauriko antzerki eskola joan nintzen, bertan, ikasi neban, gero gauza, ba, motibo desberdinak atxik erabaki neban, ez Madridea juti, ez? Ba, nire klasekide askorek, hartu ben dan jun zin, danak maleti hartute, eta nik bai baneukan, konpromiso hori, Euskal Herrixaz edo Euskal munduaz be bai, ez? Ba, jarraiko militante nintzen be bai, eta ba, gauza asko guazen hemen, gustoa eitzen ebazenak, eta ba, bueno, erabaki neban, ez juti eta hementxe geatzi, ez? Eta, bueno, horrek ekarri za, ba, ibilbide egin duten ibilbide, ba, honaxe arte aiati, ez? Eta, bueno, bai, egixera gero Madriden ibili nazela bueltaka be bai, teatro foro soziala ikastea joan ginen Eneko Arrate eta bixok, urte baten, eta baina hori ja geroa izan da, ez? Ja, ba, bueno, ba, ama izan da gero, ja, hirugarren, ez, ama izan da gero, ez? Bai, bai. Eta, bai, esan. Ez, Nerea, ez, galdetu nahi nizun, ez dakite, batzutan hipotesiekin ez bizi gara ez, eta hau egin izan banu, eta egin izan ez banu, eta horrelakoekin. Ez dakit zuk noizbait buruan, edo zure buruari galdetu ote diozun, eta joan izan banintz Madrilera nere ikaskide haiekin batera, edo damutu ote zaren, edo nola bizi izan duzun, ez? Ni oso hipotesi zalea, edo, bueno, zalea ez dakit hitza, egokiena, baina izan naiz, eta ez dakit horrek eragin ote dizun. Bai, bai, a ber, neupe pentsa izan dut hori, Bai, pasa izan gazta burutik. Sekule ez naz arrepentiu, esaten dana, ez hartzi erabaki hori, osea, ze aukeri ontxe be badakat, nik beti esaten dut, niri 89 urteaz emongo ezte goia zarexe, actriz internacional modun, hori esanen ber dut. Eta bai, nik gauza bat dakat ona, eta da beti dakatela esperantzi, beti, Osea, Madridea juteko beti dakate, bueno, ontxe ibili naz, be bai, ikastaro bat etxen bertan, ba, kamarin aurreko ba, ikastaro bat, eta ez dakat arazoik, ez, erabaki bat hartzen dutenin horren konsekuentziak edo horren gauza guztik aurrea eruteko, ez? Eta ez badago ondo irteten, ba, listo, ba, beste gauza batea. Ze ondo, esaten duzu oraindik ez formakuntzan eta jarraitzen duzula eta aipatu duzu teatro foro soziala Enekorekin batera Madrilen ikasi zenuela. Konta iguzu pixka bat, ze nik uste dut zuk ere ez, ba, herriarekiko duzun lotura horrekin herrigintzan lan egin nahi duzun puntu horretatik eta honek guztiak ere agian laguntzen duela beste proiektu mota bat eta sortzen. Konta iguzu zer den. Bai, hor pixkat herri bizi sortu gendunin Enekok eta bisok, ba, bueno, gure begiradi euskalgintzi, kulturgintzi eta batez be Learte bai eskualde izan zen, ez? Gu eskualde oso txikixega, euskalkiz betetako eskualde oso aberatsaga, baina 27.000 biztanle ga, osea, Durango bat, 11 herritxan banatute, ez? Orduan pixkat ikuste gendun, bai, bageukanela hor, eragitzeko, ba, gune bat edo pixkat bageukanela geure, ez, geure inkietudik edo geure aportazioei eitzeko aukera hori, herrixetan akuilu modun, eitzeko, ez? Ba, ikuste gendulako behar desberdinak egoazenela eta, ba, gustoa egingo gendun behar bazanela, ez? Horrez gain ikuste gendun be bai, guri antzerki mundu asko gustatzen gazkunetik eta pixkate arte mundutik edo antzerki mundutik nahi gendunetik, lanketa hori egin edo proposamen horrek egin herrixetan, ba, ikuste gendun, geukan formakuntziaz pixkat mugatute geuazenela, ez? Ba, ja ikastaruk eta be moten, umintzako edo helduntzako eta pixkat hor reziklaje behar bat bageukanela. Eta Enekok bai baukan kontaktu hori, ba, antzerki foroaz, antzerki foro sozialaz, ba, pixkat, ba, kale antzerki edo, mundu horren, kuriosidade baukan, eta, bueno, ba, Madridea joan ginen, egon ginen kurtso bat, bertan, eta, ba, bueno, horre azkanin teknika desberdinak ikasi genduzen, bai, gauza desberdinak lantzeko, ez da, guk azkanin geurea ekarri gendun, ez, edo ekartzen dugu, ez, ba, herri antzerki xexaleike modun, edo, euskerin sustapena indartzeko xaleike modun, ez, azkanin, ba, bueno, ikastetxetako lanketako, edo momentu honetan, Ainhoaz batean, pixkat mankomunitatean gabezena, zaborran kudeaketa edo birziklapen kanpaina, horretan ere eragiteko, ez? Eta hor, ba, gauza desberdinak, landu gendu zen eta jarraitzen dugu lantzen ere bai. Ainhoa aipatu duzu eta zuzenean, ba, berarekin egiten ari zaren, ez? Lan horiei buruz, galdetuko dizut. 2021ean oker ez banago sortu zenutenez, Bibitxa eta lehenengo antzezlana Bibitxa 2.0, orain dala gutxi Hilda Jainkosa, Pabellon 6 esan dugu, Krisiu saria jaso zuena. Nola erabaki zenuten, zein momentutan erabaki zenuten elkarrekin sortzen hastea? Ba, bueno, pandemia garaxin, herri askotan modure, artistai eskatu dozkun edo jentik eta udalak eta pixkate horren mugimendu bate sortu zan, ba, ia, ba, monologuk edo zeo ze edo lako kontuk, ez? Ia online etxe engo gendu zen eta egon zin holako saiakera batzuk, ba, egun bat ipini zan, Ondarrun, eta, streaming bidez egin gendu zen bakotxak beran piezak, eta, bueno, pixkate holako kontuk, ez? Eta hor, bueno, Ainhoa eta ni, ezautzen ginen, berta ginalelako be bai gure esku dagok Ondarrun antolatu ban, ikuskizun baten, eta, bueno, ba, ba, nik umetatik ezautzen duten, emakume bada, ez? Baina, bueno, herri txikixi gara be bai Ondarrute danok ezautzen gara. Eta baina holan hartu emon ja sakon haua edo hasi ginen, ba, hortxe, udalak, antolatu banin online, ez, izango monologo horiek, Baina gero proposatu zkun udalak ja posible zanin alkarreaz, antzokixetan eta edo egoti, ba, proposatu zkun, aktori, ba, parte hartu genuen aktoriei, ba, ja holtzan etxi, ez? Eta hor, ba, izan ginen, Feden koristak. Fedek kanta bat nahi ban kanta, Fede Badiolak, eta guri proposatu zkunia koruken gentzan, eta ba, egixe era oso bihurrixaga bixok, oso umore desberdinerak hau, baina ondo konpaginate, osea, ondo txertatzen ga elkar, osea, eta adin desberdin handixeako, bai, ez, 17 urte eruten ga. Eta, bueno, ba, horren ondorioz, batu ginen, ba, zapata batzuk emon binetzanelako Ainhoai berai, ba, holtz, emanaldi horretan, lagazta zenak, eta, ba, kafe bat hartzen hasi ginen pixkat, berbetan. Eta berbetan, ba, konturatu ginen, ba, geukazenela, inkietude batzuk konpartiten genduzenak, batez be emakumite humori, eta hori jorratzi, ba, elkarreaz jorratzi, ba, gustako leskukela, ez. Eta pixkat, bi bitxa lehengoko, bi bitxa, ba, horretxetan, bideratu zan, ez. Improvisaketi izan zan, pixkat, testu adostu bat egin gendun, baina improvisaketa izan, fuerti, osea, pixkat, erungo bana, hori, ba, muine edo ikuskizunana, eta egixe esan da oso ondo funtzionaban, ez? Behikozinan egin gendu zen, lau emanaldi, bete izin, jentik oso harrera ona, geupe oso freskotasun handixa etxe gendun, eta ondo. Eta hortik ba, gero, ba, Ainhoak idatzi ban Hilda Jainkosa, eta hor gabiz, bueltaka, lehen esan dozu bertsinoi motzea erun gendunela, bai, bertsinoi motza aurkeztu berxa gendune, pabellon seizen, kosta askun, mozti, asko. Baina on bertsinoi ertaine eta luzie bakau. Beatu. Nahi adina, ez? Eska dezaten programatzaileek nahi dutena eta dana emango diogu. Hori da, hori da. Eta nik aipatu dut, elkarrizketa bat entzun dizuet, non esaten zenuten hori obra luze bat egin nahi zenutela, eta gero ere bazenutela, ondarrutarrez egiteko gogoa eta Bilbon ea nola funtzionatzen zuen, ez? Ikusi nahi zenutela. Ea ondarrutarra hori mundura zabal zenezaketen. Alde horretatik, zer bizi izan duzue? Edo nola ikusten duzue euskalkien egoera antzerkian eta horrelakoetan? Bai, bai. A ber, guk horretaz asko hausnartu dugu, eta kontziente gautu hautu badala, ez? Euskalkixe erabiltzi, ikuskizunetan, ez? Eta ikusten dugu be bai, ba, bueno, ez? Piztina salto etxirela be bai xelako babesipaik, ez, momento batzutan. Baina konturatu ga, bai funtzionaten daben, kontu badala, gure euskalkixak eta orokorrin danak eukiko dabe, ez da, nik geuri zautzen dutelako hobetuen, ez? Baina badauke beran umore puntu hori edo grazi puntu hori, eta hori, esplotati oso politxera gutzako, oso divertigarrixera be bai, ez? Hasieran bertigu, bueno, hasieran bertigu ez, idatzi ban Ainhoak, eta ondarrutarri idatzi ban, eta bixaldu gendun, eta onartu ben, eta gu hasi ginen entzaxaten, eta listo, aurrea, ez? Gu geuriaz aurrea. Eta halako baten, emanaldixa baino ehun biharina ero, email bat jaso gendun, esaten, jo, igual, ondarrutarrez baino, igual, eta gu, epa, hemen ze pasara, ez? On, aparte, osea, ez dakau, ez da ondarrutarra, zuek ontxe momentun, pentsatzen dut ondo ulertzen zuela, ez? Ez dut Bai, bai. Noski. Baina, bueno, gauza bat da Ainhoak eta nik egin geinkezen, konversazioa beste gauza bat da ondarrutarra holtzan zelan erabili geinken, ez? Eta, bueno, zaten du, ez guz, aurrea, ba, bueno, ba, arriesgangoa. Eta esan den gintzan, ba, beatu, lasai, saiatuko aldouen garbixen etxen eta hori, baina aurrea, osea, ez guz aldatzea, ez? Eta funtziona iban, oso ondo gainea. Oso ondo, ze, claro, hor ez dakit sekule egon zezen, teatro laburran emanaldixetan, baina hor esaten di 4 pieza, bat euskeraz eta 3 gazteleraz. Hori oso gogorra engaztan. Bai. Oso alearte baitxik urten da, de repente, bat euskeraz da, 3 hiru erderaz, 12 antzezlan zin, eta 12tik 4 bakarrik euskeraz. Orduan, gogorra hori, eta zeu ixatik gainea, bat, ez? Eta, ba, bueno, gu ikuste, claro, ikusi bizen duzen bi pieza, ez? Orduan, gu ikustea, osea, gu ikuste, osea, beste pieza bat ikustea datorren euskera, erderazko be, euskerazko bat, osea, guri ikusin biban. Orduan, bauan jente bat euskeraz ez bana ixe ulertzen, eta oso ondo bana, antzezlana. Oso divertigarrixen gakona, gauza batzuk ez ban ulertuko, baina oso ondo eru bana, ez? Da horren feedbacka bai jaso gendun eta eskertze zan. Eta gero, bai, beste, ba, euskaldun, euskar parlantik euazenak, bai jente askorek ez askun pila bat eskertze benela, euskalkixin ixati, epaimahaikide bat epe bai, ez askun, ze horrek naturaltasun handixe emotetzan dela, obriai, ez? Ez lanai, ez? Ta hori, ba, bueno, gu pixkat hortixeik, ikuste genuen be bai, ez? Gure apustu. Ba, ze pozgarria, ez, gainera horrelakoak jasotzea lan hori egin ondoren. Eta hola labur-labur, ze berehala utzin beharko zaitugu. Esan duzu zerbait lehen maite dute, baina agian norbait orain elkarrizketan sartu zaigu eta hilda jainkosa honetan zer aurreratu daiteke ikusiko dugula. Inprobisaketa asko dago oholtzan, nola sortu da? Esan duzu testua Ainhoak idatzi zuela, Ainhoa Etxeberriak. Konta iguzu zer den, ze bi emakume ikusiko ditugun hor. Bai, ba, Hilda jainkosa da, ba, Nerea Gartziak, erabakitzen dau, ben, osea, da erabaki bat, beran erixotzi edo beran, bueno, enterru, ez, funerala, zelako izango dan, erabakitzi, ez? Hoixe da pixkat, muinez, horre, ba, bueno, Nereak badauke, proposamen bat, Ainhoak bideratu bir dabena, ez, Ainhoa izango Nerean enterruko aurkezli, baina, hor, ba, gora bera handixak pasaten di, emanaldi guztitzir, ba, bueno, aldaketak emongo dizena, ez? Bai, Nereak pentsatakarren, gauzetan, edo Ainhoak, pentsa leikezenetan, edo bai, da pixka bat hausnartzeko gaur egunin, ez, ba, zelan, ba, ontxe bat, ontxe Pantxoa eta Peioaz, komentado zuena be bai, ez? Ba, zelan, makro kontzertuk, ba, makro, ba, makro enterro baten, hasiera bat besteik ez da, ez? Ba, zelan, azkanin dana nahi duen pentsa kontrola, dana nahi daukeuke super handixe izan berde, nahiz de guzurrak asma, ez? Eta pixkat hortik xeitu, humorezko antzezlan bada, gauza oso serixuk ikutzen dabena be bai, eta hausnarketako aukeri emoten dabena be bai, baina ondo pasateko be bai, ez? Eta ondarrutarraz gozatzeko, ez? Ez be bai. Ze ona. Eta azken galdera txiki bat, Nerea eta Ainhoa zarete oholtzan, baina ez zarete Nerea eta Ainhoa. Pentsatzen dut. Hori da. Ez? Nola, ba, hori nola gorpuztu duzue? Izen bera, baina beste pertsona bat da. Bai, hori ez da bape, erreza izaten, ze autofizinoi enbizu eta horre joko handixera, baina bai bakau horre Kirmen Uriben, kutsu, ez da ondarrutarron, hori badan, ez, protagonismo falti edo zer dan, ez, baina fikzioi eta realidadi nastati, ez, eta guk hori horreaz bai jolasturo eta oso divertigarxen gazku, oso. Bi bitxa holantxen sortu gendun, aurreko ikuskizune be geu ginen, eta idatzi ban Ainhoak hau, Nerea eta Ainhoa naturalidadiaz idatzi ban, ez? Gioine bat, ez, Nereak hau esango dau, Ainhoak hau esango dau. Eta gero hasi ginen sorkuntza lanetan, osea, bai eduki gendun, bueno, zen gou, eta zabe, ke ba, azke ezin dugu aldatu geuga. Osea, geuri Eta ba, gauza batzuk ez di niri ez gaztaz pasa, niri kontaten duten gauza batzuk, baina bai neurik etxen dotsuaz, ez? Personaje bat sortzen da hor, ez? Eta esan bir dotzuet hurrengoko antzezlana ja martxan dakauela. Epa! Ondo, ondo. Bai, ja martxan dakau, hor, datorren udabarxan estrenako, hor gabiz, sorkuntza lanetan, eta bai, eta hor be Nerea eta Ainhoa izangoa, eta ezkontza baten ingurune izango asunto. Ah, horrek ere emango du jokua seguru, eh? Bai. Orduan, ba, bueno, ba, gure apostu hortixe ite pixkat, ez? Autofikzinoi edo fikzio realidade jolas hori zein da zein jolasti horretan, ez? Oso ondo. Ba, Ainhoa gonbidatuta dago eta hitzartu dugu etorriko dela, beraz, aprobetxatuko dugu ja lan horren bueltan, ez? Pixka bat gehiago sakontzeko. Beraz, edukiko dugu zure berri ere ziur berarekin. Bai. Nerea García, ba, mila esker eta laster arte. Jo, zeuei mila esker, gustua egon naz, zeuekin, Oihana, musu handi handi bat. Bai, beste bat. Ez gai on aspaldi alkarreaz, baina Baina aurkituko dugu aukeraren. Bai, eta zuei Goiuri eta Iñigo be bai, musu handi handi bat, eta mila esker gonbidapen honeatxik. Zaindu asko. Zeuek ere bai, berdin. Ba, entzuleok ondarruera ederki asko ulertu eta menperatzen duen lagun bat izango dugu hurrengo minutuetan gurekin. Joan den astean aritu ginen harekin, ba, hainbat, bueno, gaien inguruan, ba, ipar lurmuturretik Euskal Herrira egindako bizikleta zeharkaldiaren inguruan, baina hantxe geratu ginen oso kontzeptu teknikoetan, bizikletaren elektrifikazioan eta bestelakoetan, baina geratu zitzaigun pixkat jakiteko Goiuri non letxez egiten zuen lo Josuk, zenbat, geldialdi egin zituen, arazorik izan ote zuen, bat-batean landatan kokatu zitzaigun, 3.000 kilometro 7 segundutan eginda. Josu Iztueta, egun honetan ongi etorri berriro. Egun on. Bueno, mapa ekarri duzu, eta hortxe ikusiko dugu, mapa paperezko batean ere, bidaia nondik nora osatu zenuen. Ze esandakoa, bat-batean landetan zinen, baino Norvegiatik abiatu eta lehenengo etapak eta gauza asko geratu zitzaizkigun kontatzeko, bueno, horrelako bidaia batek asko ematen duelako kontatzeko ere, ez da? Bai, zein goro, ondarrotar ez, berba ingo dugu. Zu kapaz, bai, ez da? Aldatena. Bai. Lotura handiak izan ditu Josuk, ondarrorekin eta horrexegatik aipatzen nuenik, ba, bai, ulertu eta ulertzeaz gain hitz egin ere bai, antza denez. Berba ingo, bai. Bai, ba, justu bidai hau hasitako puntua, bai, ipar lurmuturra edo dena, Nordkap bezala ezagutzen den lekua, bueno, mapa baten da azken muturra, baina, bueno, izan liteke ere bizitza baten hasierako puntua. Bizitza klase baten hasierako puntua. Nik gogoratzen dut, 84an izan nintzela lehenbiziko aldiz Laponian, zeharkaldi bat egitea joan ginen, Jon Miren Begiristain Tolosarra, Angel Ortiz Tolosarra, Dina Bilbao ondarrotarra eta ni neu. Eta hori izan zen 84an. Geroztikan askotan egon gara bertan, uda, udazken, negu, eta esaten genuen bezala, eskiz, bizikletaz, volantin, arraunen, denetarik pixka bat. Eta orduan, ba bai, lehengon landetan ibili ginen asko xamar da bizikletan gauzak esplikatuz, baina bai, viajea oso goran hasitakoa izan da. Han, goitik abiatuta, jendeari etorriko zaion lehenengo zalantza izango da errepideen ingurukoa, bideen ingurukoa, ea, ez dakit, asfalto soilean eta errepidean, edota bidean hasi, garaian arabera elurra ere bai, izotza, nolakoa izan zen topatu zenuena oraingo honetan? Bai, hori oso ipar latitudean dago, ez? Jendea mapa batean koka dadin, 71 graduko latitudea. Hori da Alaska baino gorago, ia Groenlandiaren pare baino altuago. Askotan orain aldaketa klimatikoa dela eta asko hitz egiten da horri buruz, Europan latitude horietan bizimodua posible da, Mexikoko korrente beroari esker, bestela hain gora ezingo litzateke gizakia bizi. Azken urtetan Nordkap, bueno, Europako lurmutur hori pixka Finisterre moderno antzeko bada, ez? Jende askoren autokarabana zale edo furgoneta zale edo moto zale jende askok hura jotzen du begiz, batez ere udan gora iristeko. Badago orain neguan juteko joera bat, aurora borealak ere modan jarri direlako, moda garestia, ba, astebeteako area jun da ikusi edo ez ikusi eta bueltatu. Baina udaran motorzale eta asko topatzen dira. Bizikleta zaleak ere bai, Norvegiako kostaldetik juten dienak, bada nolabait, ez dakit mendizaleen artean ze izango da, Mont Blanc igotzea igual, ez dakit, ba, antzeko zeo zer. Eta gero bai, bideak badaude, asfaltatutako bideak, badaude bide nagusiak errepide dexentekoak, batez ere turista guzti horiek dabiltzan lekua, o bidaiari guzti horiek dabiltzan lekua, eta gero badaude errepide txikiak, eta gero badauka norberak ibilbidea edo bizikleta bidea nere kasuan aukeratzeko moduak. Orduan, ba, beti esaten duna, bidegurutze batea iritsitakoan aukeratu dezakezu erosoena, edo aukeratu dezakezu politena, igual, interesgarriena, baino ez da igual erosoena izango. Orduan, ez du balio, ez dakit, hemen Tolosan gaude orain, Iruña jotea, ba, aukeratu dezakezu Andoaina junda dan autobia hartzea, edo Araseseko bidea hartzea. Orain, Araseseko bidea hartzea, hartzeak suposatzen du Azpirozko malda hortan, ba, 14ko aldapa. Ezin duzu orduan erabaki, jo, beste aldetik joan izan banintz, bizitzan beste gauza askotan bezala. Hor, mapan ikusten ditugu, zuk ja, marka batzuk, bazenituela eginak, kolore ezberdinak erabiltzen ditu Josuk, eta konta iguzu, zein izan zen zure ibilbidea, nolabait esateko? Bueno, ni, mapazale amorratua izan naiz, uste dut adiktua ere bai, ez dakit nola deitu zean, mapafilo edo deituko zaio, mapafiloa. Izango da. Izango da. Ez dakit, edukiko du izena, eh? A ber, bilatuko dut. Bibliofilia, mapafilia izan liteke. Atzo ikusi nun gainera, Instagramen agertu zitzaidan, mutil bat, sortu dena orain enpresa bat, telazko mapena. Ah, bai. Eta esaten zuen, ez, eguraldia, euria, ez dakit ze, eta telak, eta berak pentsatzen zuela hasieran, ba, orain jendeak ez ziola jaramonik egingo bere proiektuari, ze orain mugikorrarekin eta horrela, eta espero gabeko arrakasta ukitzen ari dela. Pozten naiz. Ba, bueno, ni tolosarra naiz, da paper ingenieritza ikasi nuen. Nere paper gehienak izan dira holako liburu, mapa, aldizkari, paper diru ere lehen erabiltzen zen. Ba, mapa, Eskandinaviako mapa bat berez, hau bat, milioi bat eskalakoa da. Ba, gu orain gauden maila 2 metroko mahai bat da luzeran, zabaldu ezkero gutxi gora behera hori litzateke mapa honen azalera. Eta orduan, bat ehun milako eskalan, ba, bat milioi bateko eskalan, zentimetro bat 10 kilometro dia, eta 10 zentimetro 100 kilometro. Osea, hemen Iñigoik begiz jo dituken kolore horiek, 10 zentimetro edo 8 zentimetro. Gutxi gorabehera hori dituk. Hori da. Nik hori laranja jarri ditut bereizteko egun bat bestearen segidan ez kolore berak, kolore bera margotzeko. Orduan, handikan etxeaino, ba, holako 50 zati daude koloreztatuta. Horre batzuk oso zuzenak ikusten ditugu, neurtzeko errexak, beste batzuk, bueno, kiribildu egiten dira gehiago. Horiek neurtzeko estrategiarik duzu edo gutxi gora behera begiz asmatzen duzu hor dabilela? Mapari begiratzen diot eta hor zenbaki txiki batzuk azaltzen ziren garai bateko mapatan bide gurutzetik bide gurutzera eta orduan, bai. Begiz ere asma dezaket, zenbat kilometro dira. Beraz, 100 kilometro horiek izaten dira 94tik 106ra bitartean, edo 95etik 105era. Bai, bai, holako bat. Hor bueltan. Eta obsesionatu gabe noski dana gainean daramazunean, edatekoa, jatekoa eta lotakoa askatasuna Osea, autonomia totalak erabateko askatasuna ematen dizu. Eta hori, ba, nere kasuan, ba, izan zan, ba, ez dakit, ibai bazter bat, laku inguru bat, baso itxi bat, liken zelai bat, hondartza moduko bat, ba hori, Ternuako zea nola zan, non gogoa han zangoa, ba nerea zan non gogoa, ba han toldoa. Toldoa, horrek esan nahi du lo egiteko sistema ere pixka bat arindua edo erreztua daramazula. Bueno, denda eraman izan dut eta eraman dut denda ere bai, baina gu Laponian taldean ibiltzen ginenean duela 30 urte 40 toldoa zan gure kanpamentu gustokoena. Ba, soka bat arbol batetik bestera, bi aldetan jarri toldoa, toldo arinak badaude gaur egun. Horrek ez zaitu pixkat espazio batean konprimitzen gehiegi, 4-5 lagun bizikletaz ibiltzen ginenean edo leku baten inguruan zaude, ez zaude binaka denda bakoitzean. Bueno, claro, bai, bakarrik joan naiz, ba, toldo azpia edo denda barrua bakarrik zaude ez. Baina gustokoa dut toldoa, batez ere, ba, babesa ematen dizulako, itzala edo aterpea, eta gero bista, ba, buelta guztian daukazulako, segun nola jartzen duzun. Denda gehiago erabili dut oraingoan, batez ere moskitoengatik, ba, denda batek kremailera itxita ematen dizu, osea, bi dezimatako tela batek ematen dizu babesa, ba, batez ere moskitoena. Osea, bitxo txikienak dira han beldurgarrienak. Bitxo handiak badaude, ba, artza batzuk, otxon batzuk. Baina, bueno, ez dago horren arriskurik. Gehienez ere ikusi nituen artza batzun kakak eta besterik ez. Eta oreinak, elur oreinak belar jalea dira eta haiek ez dute interesik ni bezalako jendeakin. Hartzak topatzekotan, badaramazu zerbait, eurak uxatzeko edo, bueno, ba, konfiantza osoz ez dela zer gertatuko edo? Alaska jun izan banintz, Alaska, Yukon, British Columbia, segurasko spray bat emango nun. Eman izan dugu, kanoaz eta Yukonen ibili garenean, eta spray pimienta horietako bat, presio, bueno, defensa personalako baino handiagoak, spray bat, Pixkat urrunago jaurtitzen duena, ez? Onago jaurtitzen duena, eta claro, ezin duzu 40 metro artza ikusita hori bota, osea, egin baduzu gertu dagoenean eraso intentzio bat ikusten diozunean. Bestela, 40 metro botatzen badiozu, pote haustuko duzu, eta orduan bai benetan kezkatzen hasi baduzula. Igual gaina kabreatu egiten. Baina, nik ez nuen eraman, eta, bueno, baino lasai lo egiten nuen. Bai, artza arriskua txikia, oso txikia da han. Denak du bere sasoia eguzkipean. Aipatu dugu autonomia erabateko hori, horrek esan nahi du jateko eta edateko badaramazula, ura topatzen zoaz, betetzen, zenbateko ur kopurua eramaten duzu gainean, nolabait, bueno, iturritik iturrirako edo iturria noiz topatuko arrisku horretan, ba, zenbateko ur kopurua daramazu? Bueno, ura topatzen nahiko erreza da, lakuetako ura edan dezaket, erreketakoa bai, txikitakoa ere bai, ba, neraman filtro bat, baino ez nuen erabili. Eta gero, bueno, gasolindegi bidegurutzetan badaude gasolindegiak, ba, erosten nituen ere freskagarriak. Bueno, ba, edatearena han erosoa da. Alde batetik ere, bero handirik egiten ez duenez, ez daukazu deshidratatzeko arrisku handirik, ez? Beste gauza bada, zean Atakaman pedaleatzea edo ez dakit nun, Kirgistaren. Baina, kasu hontan, ba, edaten nun, egarria neukanean, eta ez neukan beldurrik. Kutsatutako ura izan liteke, baina gero bai egia da ura berez, hango lurrak materia organiko asko dauzka, eta orduan ura ilun xamarra da. Eta ur ilun xamar horrek, materia organikoaren ondorioz gero, argitarten da hola egiten duenean zurrunbilo bat apart pixka bat ateratzen zaio. Orduan, ez da oso bista, ez, ikusi eta ez du edateko gogorik ematen, baina gero poto batean hartzen duzu eta, bueno, badauka kolore arre bat hola turbio pixkat, baina edan da listo. Edan da listo. Ni behintzat hala ibili naiz. Eta janariarekin berriz, Josu, pentsatzen dut hornillo bat, edo gas iturriko, bueno, berotzeko sistema bat, kazoren bat, Bai, bueno, justukoa, baina beharrezkoa. Justukoa, bai. Ba, hori ere bai, gasolindegiak eta 100 kilometro, 200 kilometrotik behin topatu ezkero, gasolindegitan zerbait hartu liteke, kafea, badaude denda txiki moduko zeozer. Nik neraman 3 eguneko autonomia, ba, goizetan kafesne bat hartu, gaileta batzukin, gauen afaltzeko kuskus, pasta, patata purea, ba, zerbait beroa jaten nun, eta hori erreza da, hortarako hornillo txiki bat eman behar da, hornillo bat botila txiki batekin, eta nahikoa. Eta sobratzen bazitzaidan hurrengo eguerdirako. Bai, hortan beti esaten dugu, no, bakarrik juteak baditu arazo batzuk, eta baditu abantaila batzuk. Nik bero edo hotza jaten badet ere, ez dut inorekin diskutituko. Dagoena jangoet eta kitto. Beste bikin juten bazea, ba, batak geixio nahi du beste hau bota edo hau ez, edo ez zait gustatzen, edo ez dut nahi, edo, bueno, nik konforma erreza naiz, da nere burua ez dut, hombre, gosez ez dut akatzen utziko, baino ez naizela oso exigente alegia. Ardi lotzen erdian, ardi lotzen herrian, hutsaren aberrian. Eta horrela, 100 kilometroko kolpeak osatuz, eguna joan eta etorri, ba, pixkana-pixkana joan ziren hurbiltzen etxeruntz, baina pixkana-pixkana horretan hainbat herrialde igaro behar dira. Bai, osea, Eskandinaviako mapa bat ikusi ezkero, bo dago Eskandinaviako peninsula eta gero Finlandia dago, ez? Beraiek deitzen diote Fino-Eskandia. Ni hasi nintzen Norvegian. Goran lurmuturra Norvegia delako. Jendeak idea bat egin dezan, Norvegiak biltzen ditu Suedia eta Finlandia eta goran Rusiako mugaraino doa. Osea, pixka bat egiten du, osea, Finlandiak eta Suediak ez daukate Artikora irterarik. Orduan nik egin ditun 3 egun Norvegian, beste 4 bat egun Finlandian, gero Suedian egin nituen 15 bat egun, gero sartu nintzen berriz Norvegiara, interes berezia neukalako, sartu nintzen, Hamarretik, Lillehammerretik gertu, Gjøviketik pasa nintzen, Gjøvik da, Gjøviketik etorri zian duela 125 urte, Norvegiar haiek Mustad lantegia Tolosan eraikitzea, horregatik bakarrik ez, baino hori bada gu eskizale izatea, bidaiari izatea neurri baten ere bai, eta gero ja Norvegia ipar hegoaldean, Oslo baino pixka bat mendebaldeago, Larvik izeneko herri batean hartu nun barkoa Danimarkara, eta gero handikan Danimarka, Alemania, Belgika, Frantzia etxea. Bidaian 5.500 kilometro egin nituen, da horietatik jendeak idea bat egin dezan, 3.000 kilometro izan zian Eskandinavian. Eta gero barkoa hartuta handik etxea beste 2.500. Zein dira, Josu, horrelako bidaia batean gerta dakizkizuken arazo nagusiak edo kezka nagusiak? Bat gaixotzea, esaterako ez? Bai. Bakarrik egon da bereziki, baina tira, gaixotzeak, autonomia hori deuseztatzen du edo behintzat murriztu egiten du asko. Bai, bata da gaixotzea, bestea da gaixotzeko beldurra, bestea da erortzea, istripu txiki bat izatea, beste bada animoz baju egotea, motivazioak failatzea, o ilusioak alde egitea. Nik uste danak direla, bakarrik bidaiatzeko behar duzu. Nik hiru gauza bereizten nituen, ez? Bata da teknologia, bizikleta posible egiten duen teknologia, bestea da biologia, gu bizirik egoteak, suposatzen duenarekin, eta bestea da, gure kasuan instinto baino zerbait gehiago dana da, hori, ilusio, motivazioa, jakitea gauza zergatik egiten ditugun, zertarako, beldurrak kudeatzen jakitea, bakardadea, eguraldi txarrak. Esan beharra dago, Europako leku aberatsenetako batean nabilela, seguruenetako batean nabilela, eta denda montatzeak ez dit suposatzen, beste beldurrik, osea, ez daukat, aldatu daiteke gauza noski, beste herrialde batean ibili izan banitz. Baina arriskua bai, ambulatoriotik urruti zaude, hemen zeoze pasa, bueno, duela denbora gutxi lagun bat apendizetik operatu zuten, eta ni pentsatzen dut apendize bat, apendize sintomak eduki eta peritonitisa badatorkizu handik 24 ordura edo gutxiagora, ez bazaitue garaiz harrapatzen, topatuko zaituek une eta bazterrean. Erorketak, bai, erortzeko ez da asko behar bizikletaz. Ni pinu kozkor batekin, erori berria haizea bota zuen pinu kozkor batekin, pinaburu batekin, Aurreko kurpilakin jo nun, eta ia hankaz gora jo nintzen, ez? Leku berez segurua zan. Nindoan oso azkar. Eta pentsatzen zuen erori ezkeo, eskumuturra o dena dela, jartzen baduzu gaizki, aberia indako jendea ezagutzen dugu, hemen zuek ere ezagutzen duzue. Zazpi Bidetan edo Bidasoako bide berdean, ez? Ta orduan, gertu daukazu ambulatorioa edo ospitala. Orduan, kontuz ibilita ere ez da nahikoa. Baina ezin zea obsesionatu. Obsesionatzen bazea, ba disfrutatzetik urruti ibiliko zea. Neurria non dagoen? Ba, bakoitza bere izango du. Nik nerea daukat, funtzionatzen dit, jendea pentsatuko du holako gauzak egitea pixkat imprudente xamarra izatea badela, baina nik nere burua prudentetzat daukat, edo, ez naiz seguro laitako, zea, tope bat, baina, bueno, eta uste dut adinak ere egiten duela hori. Behin nik 24 urtekin, ziur asko, ez ditu pentsatuko hain pentsatzen zitudan gauza asko. Josu Iztuetarekin ari gara, ba, iparraldetik, Nordkapetik Tolosarako zeharkaldia egin du duela hilabete gutxi, bizileta hartuta, 5500, 5600 kilometro osatuta, eta hor ari gara, pixkat xehetasun horiek edo bidaia horrelakoak nola egiten dituen, nolabait, aztertu nahian, alforjak aurrean, alforjak atzean, bizileta gainean gauza asko eraman behar dira, eta biziletak baditu abantaila batzuk, nolabait pisu hori, ba, ordekan, lautadan, berak sostengatuko duelako, eta behin martxan inertzia hori nahiko ona izango delako, kontra, espazio ikaragarria ere ez daukala. Biziletak alforjekin, ingeniaritza lanak egina ere, ba, mugatxo batzuk dituela. Bai, nik holako gauza kontatzen ditudanean, ez ditut kontatzen egindakoak, ni bakarrik egin ditzakedalako. Osea, da alderantziz, jendea animatzeko, jendea badabil bizikleta, 6.000 euroko bizikletakin, ez dakit ze, bataz besteko media egiten, ez dakit zer, urten 15.000 kilometro eginez, bueno, bizimodu klase asko dago, eta pedalak eragiteko ere era asko, estilo asko daude, baina jo, atzo bertan idatzi zian Gasteizko lagun batek, bea eta bere bikoteak famili bidai dexente egindakoak ziren. Gero ume bat izan zuten eta bat ematek esan zien, ba, bukatu zaizue viajatzeko aukera. Ba, bueno, segitu zuten viajeak egiten. Eta bigarren umea izan dute eta atzo, eske halaxe izan da, atzo gaueko 11etan idatzi zian Gasteiztik, esanez 4 hilabete pasa dituztela familia osoa Ameriketan. 5 urte eta 2 urteko umea eta bikotea. Eta, bueno, ba, Tolosaldea etorriko direla, gauza kontatzea, eta hori da niretzat polita, ez? Jendeak pentsatzea bizikletak edo umeek, kasu hontan, ba, askatasuna, mugatu dizutela, baino jende batek, segun ze jende, ba ez du horrela ikusten, eta gainera gauzak egite dituzte. Ni bakarrik joateko ez daukat inorekin adostu beharrik, baino, bueno, ikusten dut, erabakiak hartzeko modu bat da, edo bizitza ulertzeko era bat. Ez hobea, Ez dugu ere idealizatu behar bizikletaz alforjakin ibiltzen dan jendea, ezagutzen den jendea 18 urte munduan barrena dabilena bizikletaz, nik hori ez nuke egingo. Nik jun da etorri ibili nahi dut, gustora bizi naizelako hemen, eta oso ondo pasatzen dut halako kanpon. Badago hor, kontzeptu bat, ez, munduan leku bat topatzearena, eta nik ere bidaiatzen topatu dut, ba, munduan leku horren bila dabilena, eta batzutan pentsatzen dut akaso topatuko ez duena, edo bilak eta bere toki bihurtu duena, ez dakit. Baina tira, batzuk badugu garbi, oso bidaian eta oso kanpoan, egonagatik ere, ba, etxerako buelta, etxerako, itzulera horretan munduan toki hori topatzen dugula, ez? Eta uste dut dualidade hori badagoela, bidaiaren artean, etengabe bidaian dabilen eta pixkat ja etxe, identifikazio hori nolabait galdu duena, Josu. Bai. Goiuri hemen isil-isil, hau ere kanpoan ibilitakoa da, baina ez gu bezala. Bai, bai, nik hori sintoma bada, norbaitek esango dezake, jo, ostra, hola ibili behar dit pertsonak, jo, eta pixkat hola, idealizatu edo pixkat goraipatu bezala hola ibili dana, uste dut bidaiatzea ere sobrebaloratua dagoela. Hori esan egin behar da. Asko bidaiatutakoa zer da, hobea, rekurso gehiago dauzkana, edo ez, gizajo, gisaxo, nun erori ez daukan bat. Nik esan deken adibide hori, ez? Ba, Josu Iztuetak esaten baldin badu bidaiatzea gainbaloratuta dagoela, ez dago eztabaidarik. Beste gauza asko bezala, osea, hori da iritzi bat, osea, iritziak ez dira gero. Eta gero, gainera, pixkat bidaiatzearen goraipatze hori hain global eta hain mainstream bihurtu denean, eta gaur egun edonork esango dizunean, ez, bizitzan zoriontsu izateko egin behar duzuna da, asko maitatu, asko bidaiatu, eta, bueno, bidaiatzea da aukera bat, baldin eta nahi baduzu, eta gero ere, hor beste analisiak, ez, jasangarritasun aldetik, ba, jasangarria ote den, bidaiatzea, bidaiatzeko moduak, nora, nola, eta... Bai, gu euskaldunok oso bidaiariak izan gara, aspaldidanik, lehen izango zan esplorazioa, gero izango zan komertzioa, gero izango zan, kanpoko ondasunak honea ekartzea, gero izango zan arrantza, gero izango zan ez dakit zer, eta gero azken mendean, ba, oso bidaiari, ozio bidaiari gea. Horrek esan nahi du, ba, aberats samarrak ere izan garela, claro. Oain bidai bat, bidai zale bat ikusten duzunean perfila, izan liteke asteburu batean Pragara dijoana, baina hemengo bidaiarien perfila da furgoneta, piraua gainean, bizikleta atzean, eskiak lotuta, bueno, horrek suposatzen du klase media altua, horrek suposatzen du burges baten bizimodua, baina horrek min ematen digu, langile borrokako jendea gea gu, baina ez da hola, eta bueno, bate bati hola saiatu zaigu, baina gero esan dezuna, ez, ba, eta igual noizbait hemen esan, aipatu izan dugu, ba, jode, hola, ba ciudadano del mundo izango haiz izango haiz, da, ni ez naiz ciudadano del mundo, ni naiz munduan barrena nabilena, dakidana nongoa naizen, eta ciudadano del mundo izan liteke zer ona, edo izan liteke ciudadano del mundo, edo inongoa ez izatea. Eta inongo ez izate hori niri triste iruditzen zait, nik hemen dauzkat lagunak, edo hemen irratia etortzeko aukera, edo atzo berria bisitatu nuen, uste Eskandinaviatik etorritako sami lagun batzukin, eta lehengoan Berastegin egon nintzen lehengusu artzaina bisitatzen. Bueno, ba ni asko ibili naiz munduan barrena, baino badakit nongoa naizen. Eta norbait asko ibili bada eta gehiago ibiltzeko gogoa baldin badauka, baino ez badaka nun bildu. Hoi ez dut, nik ez dut hoi izan nahi. Ez, ez da nik ere, hori esan ulertzen dizut eta horregatik bota dizute galdera hori, ze, bai, horrelakoak topatu ditut eta, ez dakit, ezin egon puntu bat ere sortzen dite jende horrela topatzeak. Aizu hemen, entzule batek, esan digu, jo, nik handitan Josu Iztueta izan nahi dut, je, je, je. Ba, uste dut Josu Iztuetak esan duena, hain zuzen dela, nahi ez, egin. Ez itxoin, nahi izan ezkero behintzat. Gero handitan igual zaharregia izango zea, eta orain ez dakit ze adin edukiko duzun, baino saiatu izaten izan nahi dezuna. Igual ondo ateako zaizu, igual ez. Ez da batzutan hain erosoa, ez? Ba hori, igeri, zera, ibaian lehengon Iñigok hitz egiten genuen bezala, korrientearen alde jutea erreza da, aurka bazterretik jutea ez da hain erosoa, baino bai gustokoa. Zuk aukeratua baldin bada. Eske, gu hitz egiten ari gea nekea, gosea, hotza, guk aukeratutakoaz. Osea, hori da, privilegiatu batzun, kapritxoa. Eta, privilegio horretan badago, SOS dei bat, alegia, nahikoa diru iturri badugula horrelako gauzak egiten ditugun gehiengok, momentu batean, buruan, bidegurutze bat egin ezkero, etxera joatea erabakitzeko. Eta hartu autobusa, o trena danakoa, eta banoa etxera, eta nazka nazka nago, bakarrik bidaiatze honekin, bueno, gero egia da, gauzak bakarrik, edo ez bakarrik, taldean ere egin daitezkeela, eta nik esango nuke, bizikletak eta alforjak akaso ematen dutela horrelako bidai baterako lehenengo pauso, nolabait erosoena. Bada, gutxi gora bat denok menderatzen dugun, ez dakit, kirol edo jarduera bat, bizikletatik pedalei eragitea, pixka bat landu behar dena noski, ipurdia egin eta ohitu eta bizikleta ondo txukunduta izan, baina bai, bizpairu lagun alforjekin, gune lasai xamar batetik bidaiatzen, uste dut oso egingarri, oso, lehen pauso izan daitekela, eta benetan, ikaragarrizko esperientzia suposa dezakena, eta honek ematen du aukera, bai, ohiko, ba, ez dakit, Santio bidea bezalako bideak egiteko, honek ere 10.000, bide ezberdin dauzka, kostatik, barrenetik eta bestelakoetatik, Frantziar estatuan ere oso bide prestatuak, txukunak, goxoa daude, Alemanian bertan ere, ba, bai Rin eta bai Danubi ibaiek eskaintzen dute euren paretik bideak, lo egiteko kanpin edo alojamendu hola txikiak, pixkat, ba, bueno, ba, aipatzen genuen, ez? Hartzen menpe egon gabe ere, bidaiatu daiteke, bertan dutxatxo bat eduki, eta bueno, ba, komun bat eukitzeko, eta norberaren erosotasunaren arabera ere bila daitezkela oso oso gertu, oso errex, eta astebeteko planak egin da ere. Bai, eta gu bizi gean lekuan bizita, gainera, badauzkagu gertu, ez? Ba, esperimentuak lehen esperimentuain bataio deitze zaio, ere bai, ba, ez dakit, batek, abioi batetik salto egiten du, eta bautizo ez dakit zer, eta bautizo urazpikoa, eta, bueno, ba, bizikleta ateratuta Euskal Herrian badaude 230, 300 kilometro, bia berdeak izandakoak, garai bateko trenbideak izandakoak, aipatzeagatik batzu, ba, Bidasoakoa, Leizaran Plazaolako tren txikia, ia Iruñaraino, Basko Navarro trena, Meatze trenak, Arrazola Bailaran, Bizkaia aldean, uste dut, horiek direla leku oso politak, ba, lehen esperientzia eukitzeko, ez? Igual jendea bizi dan leku batetik beste bataino iristeko, baizik erdibidean geatzeko, ba, akanpatzeko erreka baten ondoan, zelaia dia bideak, 2% aldapa baino gehiago ez dute, eta bizikleta ikaragarri bat behar, eta lagun arteko esperientzia oso polita da, urrutia joan gabe, merkea, erreza, erosoa. Uste dut, bueno. Egingo dugu, Josu, hurrengo batean, proposamena. Mira, Goiuri gainera azken aldian bizikletan dabil. Ah, bai? Bueno, Iñigok oparitu zidan bizikleta bat. Ah, oso ondo. Bai, eta bera izan daiteke nolabait bataioaren protagonista, ez? Hor jarriko zaitugu eta diseinatuko dugu entzuleok. Ni bakit betza ze bidea proposa izan. Hori da, venga, ados, ba, 3-4 lagun, joateko, bakarrik ez, 3-4 lagun, 2, 3, 4 lagun, joateko moduko, plantxo bat, ba hori, 5-6 eguneko zerbait izan daiteke horrelako zerbait, Josu. Bai, bai. Ba, egingo dugu. Egingo dugu. Lehen piragua topaketak egin izan du genitu, ba, egingo dugu bizikleta topaketa. Zoragarria. Bai, eta elkarbanatuko diogu gure entzulei, ba, anima daitezen, eta hor, ba, bueno, laguntza teknikoa ere bizikletarekin non topa dezaketen, alforja motak, gauza asko daude aipatzeko, eta egingo dugu. Ba, Josu Iztueta, plazer bat beti bezala zurekin, bidaiatzea, heldu gara, ipar, lurmutur hartatik, bueno, ba, Tolosaraino, eta jarraituko dugu hemendik ingurutik bestelako bidaiak egiten. Bale. Esker zuei, agur. Josu Iztueta agurtu berri dugu eta beste lagun bat agurtu behar dugu segituan, gaur estreinatuko baitute, ba oso lan, berezia eta guk nahi genuen hartu tartetxo bat, ba gehiago jakiteko, gehiago aztertzeko trikitixaren jatorriaren inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Maquinaria era una copla que se hacía acompañar con un pandero. Y ese pandero, ¿cómo suena? Triqui, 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 y ahí de ese triqui, triqui nació la triquitisa. Trenak ekarritako bat, zeinek esango zirenik, gure ametsen ospo bat. Trikitixa bere kabuz joan zen aurrera, lotuta dagoelako dantzarekin. Eta bakizu, dantzarekin lotuta dagoen guztia oso garrantzitsua da. Madriletik Parisa, zijoan trenak. Mi bisabuelo el italiano vino en 1859. Vino con un contrato, 40 italianos vinieron para hacer el ferrocarril, los túneles del ferrocarril. Trajo un acordeón, diatónica y se piensan que era el primero que trajo, ¿no? Pero creo que había muchos italianos que vinieron con el acordeón. Ziur lehenago beste batzuk egongo zirela, baina hemen Euskal Herrian ezagutzen dugun lehen akordeilariaren izena Jan Batiste Buska da. Berak hazi bat jarri zuen hemen Euskal Herriaren bihotzean, hemen Zumarragan, loratu egin zen eta gaurraino iritsi egin da. Ba, hementxe ari gara entzuten, jaun Andreok, ba, hauspoa eta tunela, eta bertan hainbat testigantza. Batzuk oso oso ezagunak gainera, oraintxe ari gara iruditan ikusten, gero ere elkarbanatuko dugu, bai Jon Maia, bai Bernardo Atxaga, bai Torti Martinez de LCA, bueno, Fermin Muguruza bera, eta beste hainbat, eta hauek denak, etxe honetako lagun batek biltzen lagundu ditu, edo biltzeko burutapena izan, eta jarri ditu, bestelako hainbeste martxan, dokumental bat osatzeko. Gorka Hermosa, gurekin dugu, hementxe, bideo deiaren bestaldean esango dugu, eta segituan agurtuko dugu, teknikoki dena bere tokian jartzen dugu momentuan, bai entzuteko moduan gara. Gorka Hermosa, egun on eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Kaixo, egun on, plazerra beti zuekin egotea. Aizu, itxura ikaragarria dauka ikusten ari garen trailer honek, testigantza mordoa, eta nolabait, Euskal Herrian, mitotik asko duen zerbaiti nolabait, historia, jatorri, zientzia, hausnarketa jarri diozue, eta da trikitixaren jatorriari, ez dala erronka makala. Hori da, bai, bi urtetako lana izan da, edo, ia-ia bizitza oso batekoa, informazio guztia biltzearena, baina azken bi urte hauetan, hori, dokumentala egitearena, oso ondo pasatu dugu esan bezala, hori, Euskal Herriko figura esanguratsu pilo batekin hitz egiten egon gea, asko ikasi dugu, eta hori dena txukundu eta dokumental honetan kontatu dugu. Nondik nora pizten zaizu, Gorka, soinu jole bezala, trikitixaren jatorri horri heltzeko beharra edo honi guztiari erantzuteko grina hori nola, ze momentutan pizten zaizu? Askotan galdetzen diate, zergatik hasi nintzen ni neu akordeoia jotzen, eta claro, jaio nintzen tokian jaio eta, oso erresa zan. Ni jaio ni, bueno, ni beti Zumarragan bizi izan naiz, portal batean, Elizkalde kalean, eta eraikin hori egin baino lehenago hortxe, zegoen Eusebio taberna. Eta Eusebio tabernan esaten dutenez, hortxe sortu zan Euskal Herriko lehen, bizirik dirauen lehen trikitixa taldea, eta trikitixa lehen diska grabatu zuen taldea, Zumarragako trikitixa. Eta orduan, azkenean nere auzoaren historia kontatzea da, nere herriarena, nere instrumentoarena eta nere bizitzarena, baina dena batera, eta dena hori, oso zirkulo polit batean ixten dalarik, ez? Orduan, oso historia naturala da niretzako, eta nik uste oso borobila eta oso polita gelditu dela. Gaur, estreineko hori Donostiako Antzoki Zaharrean, abenduaren 19 gaur, arratsaldeko 8:00 estreinaldia eta, dokumentalaren proiekzioaz haratago, kontzertua ere bai, Gorka, hemen, ez dakit, menu konpletoa proposatu diozue ikusleari. Bai, nik uste, aperitibo bezala, Euskal Herriko hauspoaren mitoak edukiko ditugula, ez, mito handienak. Alde batetik esan dugu Zumarragako trikitixa, gero, trikitixa beraren munduan, bi mito handienak, agian Kepa Junkera eta Joseba Tapia, biak edukiko ditugu gurekin. Hauspo handiaren Euskal Herriko Elvis Presleya, Enrique Zelaia, 50 eta 60garren hamarkadan, sekulako hori, figura zana, eta gero Zumarragako beste lagun batzuk, eta nik uste, ordu erditxoko kontzertu oso polit bat, intro oso polita egingo dugula, eta gero bai, gero dokumentala ikusi ahal izango dugu. Aizu, dokumental honetan esan dugu testigantza asko biltzen dituzuela. Denak, hasieratik izan dituzu garbi, batzuk besteetara eraman zaituztete, entrevista batek sortu du beste bat egiteko beharra. Denetik egon da pixkat, ez? Zeuden figura batzuk oso argi nitunak, eta beste batzuk, bai, zuk esan bezala, gauza batek bestera eramaten duela. Eta gero, adibidez, Fermin Muguruzaren kasua, nere idoloa da, eta, neuken argi sartu behar nuela bai edo bai, eta gainera hori bera soinua jotzen hasi zan, bere lehen instrumenta izan zan, eta exkusa oso polita izan da bera elkarrizketatzeko, eta gaina, berak bai utzi nau flipauta, ze soinuaz pilo bat zekin, eta nik ez nekizkin gauza batzuk ere kontatu ditu, eta oso ondo gainera. Irunek ere ematen du, ez, musikan eta euskal musikan hainbat urtetan, Frantziar estatuko musiketatik, halako sarbide, eta pentsatzen du, nahiz eta trikitixa Zumarragatik iritsi zen, akordeoiaren munduan, soinuaren munduan, gure musikagintzan ere, mugak izan duela pisu handia, ez da Gorka, eta bereziki, Irun, Hendaiako muga horrek, ekarpen handia ere egingo zuela. Bai, azkenean, mugetan sortzen dira gauza interesgarrienak, ez? Zumarraga ere, inguruko herrien artean badauka, pixkat, erdaldun, fama, edo pixkat kanpotar asko eukitzearen fama. Eta hori txarra izateaz, izan ordez, nik uste ona dala, ez? Gaur egun, Asko iristen zaizkigu, ba, kanpotik datorrena arriskutsua dalaren diskursoak, eta badirudi hori kanpotik datorrena arriskutsua dala, eta nik uste oso garrantzitsua dala horrelako, ba, diskurtsoak dituzten gauzak balorean jartzea, ez? Euskal Herrian bazegoen koplalarien eta pandero joleen tradizio handi bat, oso zaharra zana, hemengoa, eta nahastu zan kanpotik etorritako soinu txikiarekin, eta ba, bien fusioaz, ba, genero berri bat sortu zan, trikitixa, eta gaur egun gure soinu esanguratsuenetarikoa da, ez? Orduan, hori, ba, kanpotik datorrenari beldurra eduki ordez, ba hori balorea jartzen, ez? Eta azkenean Zumarraga, ba hori bera izan da, ez? Zumarraga zan bidegurutze oso garrantzitsu bat, Madrid-Paris trena, gero Zumarraga Bilbo, Zumarraga Zumaia, Urola trena, eta hor bidegurutze oso garrantzitsu bat zan, eta trikitixa, beti esaten da mendian sortu zala, baina mendian fusio gutxi gertatzen dira. Normalean fusioak, hori zuk esan bezala, ba, edo mugan, edo bidegurutzetan sortzen da, eta trikitixaren elkargurutze hori, edo fusio hori, ba, Zumarragan sortu zan. Agian ez da, ez dakit, jendeak idealizatzen du eta mendiko erromeritan sortuko zalakoan, edo ez, baina kalean sortu zan eta gero mendira joan zan, eta hori da pixka bat kontatu duguna, edo trenaren bitartez trenak ekarri zuen, eta gero hemen garatu egin zen. Aizu, Kepa, barkatu Kepa, ez ikusten ari nintzen, Kepa Junkera hemen irudietan. Kepa Junkera ere Gorka txertatu duzue. Hark ere gure lehen trikitixaren bide horretan, nolabait, bueno, ikerketa lan eta ba, bilaketa lan bat eginda zuen, eta pentsatzen dut, bueno, harengana ere, ba, harreman handitik, beste hainbat musikarien arteko harremanetatik eta, ba, jotzeko behar hori ere topatu duzuela. Bai, bueno, Kepa oso lagun ona dut, orain dela urte asko, eta, bueno, ba, bere osasun arazoa edukita ere, ba, izugarri piloa lagundu gaitu, volkatu egin da. Orain entzuten ari ginen kanta, ba, Kepa Junkera Zumarragako trikitixak eta nik konposatu dugu hiruron artean, letra Jo Maiak egin digu, esan dut, kriston informazio pilo bat eman digu, erreztasun guztiak eman dizkigu, eta bai gaur ere, ba, hori, gurekin egongo da, eta ba, horrelako pertsonalidade handi baten laguntza edukitzea, ba, pasada bat. Aizu, zenbat iraungo du dokumentalak? Ze ez dut topatu informazio hori eta ikusten dut hemen, bueno, mami asko dagoela eta ikuspegi oso ezberdinetatik ekiten diozuela gaiari. Zenbateko proiektua izango da? Bai, hasieratik oso argi geneukan dokumental labur bat egin nahi genuela, pixka bat metrailleta bat bezala, eta dokumentalak ordu erdi irauten du, bueno, 29 minutu eta erdi, nazioarteko zinema zirkuitoan sartu da, eta, ba, baldintzetako bat, zirkuito horietan sartzeko laburmetraietan, zan 30 minututik behera egotea, beraz, hasieratik hori oso argi geneukan, eta baita, ba, hori, lo bueno si es breve, doblemente bueno, eta bai, argi, hori oso argi genuken. Orduan, hori, kontzertuak 30, 40 minutu iraungo ditu, eta gero beste 30 minutu proiekzioa, eta gero bideoklipa, ba, ordu eta 20 inguru iraungo ditu gaur ekitaldiak, 8:00, Antzoki Zaharrean, Teatro Printzipalean Donostin, Alde Zaharrean, eta animatzen da jende guztia bertara gerturatzea, ze nik uste oso gauza polita prestatu dugula, eta alde batetik disfrutatuko dutela, eta bestetik, ba, nik uste desente edo asko ikasiko dutela, eta ondo pasako duela. Aizue, ba, gaur Donostiako Antzoki Zaharrean, izango duzue hauspoa eta tunela, kontzertua, dokumentalaren proiekzioa, bertan, ba, esan da bezala, aurpegi ezagun asko, musikaren eta soinuaren munduko, lagun eta lagunen inguruko mordoa, eta 10 euroko sarreraren truke bertan egoteko, oraindik sarrera batzuk geratzen dira, beraz, hortxe botatzen dizuegu guk, proposamena. Gorka, ze sarrera gutxi batzuk geratzen dira, ez da uste dut hori begiratu duela leheno. Bai, oraindik bat eman gelditzen da, beraz, animatu. Ba, Gorka Hermosa, mila esker, eta uste dut hori, esan da bezala, bueno, lehenago mikrotik kanpo hitz egin da bezala, ba, urtarrilean, lasaitasun gehiagorekin, ibilbide nazioarteko horretan murgiltzen denean, dokumentala, eta guk ere ikusteko aukera daukagunean, ba, jarraituko dugu, edo gonbitea botako dizugu berriro gurekin kafea hartzeko, gaur ezingo dugu bertan egon, arrazoia behintzat justifikazio onekoa da, akordeoiaren, giroan beste konpromiso batzuk ditugulako abenduaren 19 honetan, baina topatuko dugu Gorka aitzakia eta aukera dokumentala ikusi eta zurekin, lasai elkar banatzeko. Bale, aber, bertatik pasa naiteke, ze beti da gustozo bat ez ikustea, da beste bat ematea. Ba, hona baldin bazatoz, soinu hartu eta pixka jo guzu, ze hori ere izan da bigarren kafean izan dugun plazer handi horietako bat. Gorka Hermosa, besarkada handi handi bat, zaindu. Beste bat bueltan, aio! Goizeko 11:41 entzuleok, bagoaz, lagun batzuk agurtzetik bestera, gaur oso lagun giroan gabiltza hementxe bigarren kafean, eta ez dakidana da gure hurrengo gonbidatuari norbaitek kafea eskainiko zioten. Ez ez diote eskaini. Ez diote eskaini. Ba, oraintxe eskainiko diogu. Segituan gara, entzuleok, esan da bezala, punpairez giroan murgildu behar dugu, eta Xabi Fernandez gurekin dugu hementxe bigarren kafearen laborategian dagoeneko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Entzuleok 11:43 eta, bueno, guk hemen ezin egindakoa betetzeko prest gabiltza, 17 minutu hamabitarako, eta, segituan esanda bezala beste gai eder batekin ariko gara zuekin hurrengo minutuetan. Albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan merezi dutenak. Hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituzu, baina zu gabe ni tristetxu ibili naz. Bihotza bete zaitzu ikustian, aspaldian bakarrik ibili naz. Ta nik besarkada bat gorde zuretzat, aletxia garestiei urten jat. Arriskua duzu begiradan. Lehen ere agendan esan dizuegu, abenduaren 21ean Iruñeko Antzerki Eskolan emanaldia izango zutela eta punpairez umore ikuskizuna. Horrela esango dugu, ze gehiago ere bada eta esango nuke adar eta hari mutur askori tiraka egindako lana dela, ikusteko aukera izango duzue asteburu honetan. Gerora izango dira hitzorduak, joango gara hauen inguruan gehiago ezagutzen, eta gainera, Naiz Irratiaren laguntzarekin kaleko ikuskizunak, irratsaio bat izango da urtarriletik aurrera hemen Naiz Irratian, eta den dena ikusgai izango da gainera Naizen YouTubean eta, irratiko webgunean. Stand-up estiloko komedia ikuskizuna, bakarrizketak, gonbidatuak, zuzeneko musika, gauza asko biltzen dituen emanaldia, baina hain, ez dakit, eklektiko ikusi dugu, behar genuela norbait, gure galderei erantzunak, emateko, eta Xabin Fernandez gaur, gurekin dugu hemen bigarren kafearen estudioan, egun on eta ongi etorri berriro. Egun on, eskerrik asko. Aizu, azkenen kaferik ez zenuela nahi, ez da? Ez. Eskerrak. Antzerki pixkat egin dut, baina, bueno, ja kafea hartuta etorri naiz. Ah, bale. Bai, egia da, eguerdiko 12:15 gutxi kaferik gabe bizitzeko berandu xamar dela. Bueno, baina gustatzen zait, eh? Bat gehiago beti kabitzen da. Bai, goiz erdian beste bat, ondo sartzen zait, bai. Zenbat hartzekoa izaten zea? Asko, gehiegi. Ah, bai. Gehiegi. Komeni baino gehiago. Eta gero esan, azkeneko hau ez nuen hartu behar. Baina Osasun langile batek esan zigun, etorri zen, oso kezkatuta gure irratira, eta esan zuen, Bai. jendeari esan, lau gehien ez hartzeko, eh? Hemen, Lau gehien ez. Bai, guk egiten dugu batzuetan kafearen gorazarrea, eta esan zigun, lau gehien ez. Bueno, gero, segun eta nolako hartzen duzun kafea. Claro, hori Nik ere egia. hutsa, azukrerik gabe, horrela, igual, lau gehiegi izango dira. Bueno, hor badago teoria bat, eta da, kafe hutsa eta motzak, kafeina gutxiago duela, kafe luze urtsuak baino. Ea. Nik amerikano hartzen dut. Amerikanoa, Bai, horrek du bai. kafeina gehien. Bai, urtsua. Bai, horrek, gero eta ur gehiago pasa, orduan eta kafeina gehiago eramaten du. Hori da. Bueno, aizue, urtsua ez dakit, baina mamitsua bai, punpairez umore ikuskizuna, aipatu dugu, ez dakit, hari mutur asko ikusten genizkiola, Bai. eta nahi genuela jakin nondik nora, umore ikuskizun bezala laburbildu daiteke, stand-upetik badu, zuzeneko musikatik ere bai, konta iguzu gehiago. Oso ondo laburbildu duzu, ze guk geuk ere ez dakigu oso ondo ze eskaintzen dugun. Baina, hor, laburbildu duzu ondo, ez? Elkarrizketak, Umorea, musika, eta ahaztu zaizu euskal komodinak, edo amaieran jartzen dugu, eta beste 11 kontu. Oh, euskal komodina. Eta beste 11 kontu horretan sartzen da, ba, gertatu daitezkeen gauza guztiak. Guk geuk ez dakigu askotan, gu joaten gara planteamendu batekin, gure eskaletatxoa egiten dugu, baina gero zuzeneko ikuskizuna izanik, ba, gerta daiteke edozein gauza. Herriaren arabera ere, eta bertako ikusleen arabera ere, ze beraiek ere parte hartzen dute, eta orduan, bueno, beti da diferentea. Bai, hori da ona. Iruñan izango duzue emanaldia, Igandean. Igandean, esan behar nuen. Igandean, San Tomas egunean. Bai. Zer daukazue prestatuta bertarako, zer topatuko du ikusleak? Oraindik sarrerak salgai ere badira, beraz Iruñerriatik, hemen deialdia, iganderako hitzordua egon Bai, oso Iruñarako aproposa den saioa prestatu dugu gainera, badakizue, bueno, gure zuzendari jaun, Txitakurgarri Antonio, Iriarte, Ugarte Iruñarra, musikariak ere iruñakoak dira, beraz oso naparra prestatu dugu, eta Antonio baditu ideia batzuk. Aurrekoan bildu ginen pixka bat, ela ideia batzuk gainetik kontatu zizkigun, nik esan nion, a ber, ni goierritarra naiz, Antonio, ez dut pitoik ulertzen esaten didazuna, baina aurrera. Orduan, bueno, ba, murgilduko gara Iruñako unibertsoan, gonbidatuak ere han gertukoak eta txertaldekoak etorriko baitzaizkigu bertara, eta, bueno, eta gero gerokoak. 11 beste 11 kontu, esan dizut. Beste gonbidatu bat ere badakit, esan didat etorriko dela, japoniarra bera, baina oso euskalduna aldi berean, eta esan, ezin dut gehiago kontatu. Den dena ezin da kontatu. Japoniar bat ere etorriko dela. San Tomas eguna izan da, taloa jango duzu emanaldiaren aurretik edo emanaldiaren ondoren. Ba, ez dakit, nere zalantzak ditut, ze ez dut inoiz San Tomas eguna Iruñan ospatu ez dakit Iruñan ze zerbait egiten al da San Tomas egunean. Bueno, baina zuk ospatu dezakezu. Bai, hori bai ez, baina berak esan duenez Iruñan, nik esan Hombre, guk arratsaldez egingo dugu emanaldia, goizean ja taloa janda joango gara, eguerdian, txeixo mutur bat, eta gero joango gara, baina Donostia aldera ez joango gara. Ala ez, Iruñan giroa bai ala bai izango duzu, ez beti dago. Hori bai, gainera azken aldian dexentetan izan gara, ba, Antonio hori esker, bertan, bestelako, bueno, ba, bakarrizketak egiten, stand-upean, Peña la Unikan izan ginen azkenekoz, Peñako kide guztiekin, beraien urteurrena ospatzen, eta egia da beti dagoela giroa, eta umore oso ona dutela, eta barre asko egiten dutela gurekin, edo behintzat sentsazio hori izan dut, beraz ni beti pozik joaten naiz. Bai, la Unika esan duzu neri Peña hori asko gustatzen zait, San Ferminetan, ederki pasa izan dut nik beraiekin. Mitiko horietako bat, orain gainera badakizu eraikinez aldatu dutela. Bai, bai. Eta orain bertakoek esaten zidaten pixka pijotu direla. Wow. Baina sekulako eraikina dute eta kultur emanaldiak antolatzen ere hasi dira eta bueno, bai, topera dabiltza, gauza asko antolatzen ari dira, bai. Nik galdera bat egin nahi nizun, lehen esan duzu publikoak ere parte hartuko duela, nik badaukat lagun bat beti, adibidez, lehen lerroa gustatzen ez zaiona esaten duelako, fu, eta ateatzen banaute edo, hobeto bazpareatzean. Holako jendeantzat, bai. Zer gomendio? Etxean gelditu, ez. Gainera ni naiz horietako bat, nik asko sufritzen dut, nik voluntario izateko ez dut balio eta batzuetan hor tentsioan egoten naiz. Ah, bai? Bai, magoekin. Noizbait mago bat ikusten duzunean gertu, ez, bestaldera begiratu. Trauma txiki bat daukat, nik uste dut, ze oso gazte ginela joan ginen, sorginela aratzara publiko bezala. Opa, eta atea zintuzten. Eta Claudiok mikrofonoa sartu zidan. Epa. Eta galdetu zidan ea larrua jotzeko ze musika gomendatuko nuken. Benetan? Eta nik zeukiko nituen 8 urte. Ai, eta ez zenekien larrua jotzea zer zen. Koskorragoa, esan nuen trikitixa, esan nion. Ateratzeko, nolabait, eta bai, nik uste dut agian hortik daukadala trauma hori, baina ni ez naiz oso ona. Orduan, orain ni izatea pixkat publikoa xexeatuko duena. Egia da nere papera hori dela, Niri esan zidaten, bueno, Punpairez egin behar dugu, Xabin, eta nahi dugu zuk pixkat giroa berotzea. Hau da, aurretik pixka bat publikoarekin hitz egin, eta bar, esan nuen, bale, baina hori, eta gero zer, ez? Gero aspertu egingo naiz. Orduan publiko artean geratzen naiz mikrofono batekin, eta pixkat naiz arartekoa. Bai, pixka zubilanak egiten ditut, ba, oholtza gainearen eta publikoaren artean. Bai, bai, pixka bat hor, saltsa horretan nabil. Modan ari dela jartzen pixka bat, ez? Publikoarekin hartu eman hau, eta badau jende asko gustatzen zaio, niri asko gustatzen zait, ikusteko bereziki gustatzen zait, gero parte hartzeko ere, bueno, baina nere inguruan ere izan dut jendea esaten duena. Bai. Jo, baina eske joan naiz bakarrizketa honetara, eta eske jarri da gurekin hizketan, eta eske nik pentsatzen nuen, ai ama, eta badago jendea ez zaiona. Bai. Ni badakit dagoela jendea galdetzen duena joan aurretik. Bai. Jendea ateratzen dute? Bai. Ba, orduan ez noa. Bai. Orduan guk ez dugu ateratzen jenderik, lasai etorri. Ez, egia da, ez dugu inor ateratzen eta ez dugu inor behartzen. Egia da, ez dugula, osea, Herri guztietan azkenean dago norbait hitz egitea gustatzen zaiona. Bai, bai. Eta pixka bat brilloa ematen diona publiko guztiari. Eta oraingoz egon gara Deban egon gara, leku desberdinetan egon gara, eta beti dago norbait ia oharkabean protagonista bihurtzen dena. Eta guri asko gustatzen zaigu hori. Ze, herriarentzat egiten dugun ikuskizun bat da, eta herriko istorioak ateratzea, eta herriko saltsa batzutan sartzea, guretzat oso ona da, oso ona da, ze hori izaten da, bai, kriston parrak egiten ditugu. Bai, gauza horiekin eta beraien artean saltsan hasten direnean, herria bera arrotzen denean, euren artean xexeatzen hasten direnean, bai, hori magia da, bai. Eta gero etxera joan eta ahaztu bertan egin duzuna, ze ez da ezer pasatzen, eh? Nik ere trauma daukat, joan nintzen behin, publiko gisa, Jaime Otamendik aurkeztu zuen saio batera, telebista saiora publiko gisa, eta galdetu zidan ea nahiago nuen, orain ez dut gogoan nola izena zuen bere saioak, baina garai hortan Alkainek ere beste saio bat egiten zuen. Eta Jaimek galdetu zidan ea nahiago nuen bere saioa. berea edo Alkainena. Eta zu nahiago zenuen Alkainena, Alkainena, gehiago gustatzen zitzaidan, eta nik esan nion Alkainena, eta berak espero zuen berea esatea. Berea esatea, eta hortxe momentu pixka bat deserosoa sortu zen, eta gero nere ikaskideek esan zidaten, baina nola bururatu zaizu hori? Nola esango duzu hori? Berea esan behar zenuen, eta Bueno. nik pentsatzen nuen, Ba, nik egia, eta Alkainena nahiago nuen. Gezurretan hasiko naiz hemen zuzenean, Gero ez, ordutik ez, ez, ez. buelta asko eman nizkion gero buruari, ai ama, Bai. zer egin dudan, baina lasai, pasatzen da hori ere. A ber, bai. Otamendi gertatu zitzaion hori galdetzeagatik. Egia da. Gauza batzuk igual galdetzea ez da komeni izaten. Claro, Egia da. Eta publikoari gutxiago. Ez dakizu nondik aterako zaizun publikoa, Bai, claro. egia da. Bai, kontuz ibili behar da, kontuz ibili behar da. Zu kontuz ere ibiltzen zara horrelako Ez, ez, besteak bai, baina, ba. Ez, ni egia esan nahiko lasai nabilela, nere papera hain da erosoa, Oiana? Osea, nik egiten den nere bakarrizketatxoa, hitz egiten dut beraiekin, jartzen dut pixka testu ingurua, gero ja Maria igotzen da, Antonio igotzen da, gonbidatuak igotzen dira, eta ni ja nago pixka xexeatzen, orduan, gustora. Nahi badut oholtzara igo, igotzen naiz. Ez badut nahi igo, ez naiz igoko. Egia esan plazerra ematen du, ez? Baietz, Bai, baietz. bai. Bai, niretzako oso erosoa da, bai. Eta gainera ondo pasatzen dut. Ez nago, bai, ondo, niretzako da paper, perfektua. Perfektua, bai. Maria Blanco daukagu aurkezle lanetan, Bai. Maria ezagutzen dutenek jakingo dute, ba, baina, ja, pixkat desastre izan daitekeela, berak esaten du. Ni aurkezle ona ez, orduan, berak esaten dit, behar duela pixka bat ni atento egotea baita ere, ez? Eta orduan, bueno, hori ere bada nere lana, eta gustora gaude, familia txiki bat bezala, gutxi ikusten den familia bat bezala, hori ere esan behar da, eh? Bai. Bai, a ber, gure puntu handietako bat da bapatekotasuna. Punpairez hitza badakizu ez esan nahi duen zuek? Ez, nik Ez ez. daukazu kuriosidadea? Freskotasuna Bai, esan nahi du. Freskotasuna, bueno, bai, baita ere. Ez. Baina ez hori. Baina, bai, gauzei denborarik eman gabe erreakzionatzea litzateke. Bueno, hau pelotatik datorren hitz bat da. Hori da. Ah, claro. Pelotatik datorrena ez, euskitza indiatik Hori da, datorrena. euskitza indiatik. ere, berak asmatutako hitza delako, ze berak esanda da, bai, euskal pilota oso euskalduna duk, baina hizkera oso espainola dik. Eta orduan beraiek egin dute lana, zenbait hitz euskeratzeko, ez da? Bai, egia. Punpa, botea da. Bueno, nik orain ikasi dut. Eta punpairez, botibolea. Botibolea, bueno, zer den botibolea, ez dakit badakizuen. Hola, ba, Iñigok esan duen bezala, datorren bezala eman eta fuera, ez da? Bai, ni, Osea, Atxiki. hor, badira bi kolpe mota, ez? Bata izango zan sotamanoa edo, Sotamanoz, bai. datorren bezalaxe beti gora ematea eta bestea goitik heltzen den, ez? Hori punpairez edo. Ba, orain daukagu, punpa gora, punpa lasterra, punpairez, hauek dira ikasten ditugunak, eta gure ikuskizunera etortzen den publikoak ere ikasten du guzti honi buruz, euskitze ere entzuten du, jainko moduan, eta bai, asko ikasten dugu, orduan, hola, pelota datorren bezala ematen diogu, ez? Orduan gurea ere nahiko bapatekoa da, orduan ez dugu gehiegi prestatu nahi izaten. Freskotasun hori ere manten dezan, ez, bai. Bai, hori da. Euskitze gonbidatu duzue? Hori galdetu behar nuen Oraindik ez, baina oraindik honan etorrela pentsatu dut, ai, ta, euskitze nolatan ez dugu oraindik. Hori da. Orduan bai, agian, podcastera. Labrit inguruan duzue, hori ere. Podcastera ekarriko dugu. Gauza bat esango dizute, Ah. gauza bat esango dizut. Xabier Euskitze oraintxe entzuten ari zaigu. Hau da momentua, hari esateko, Xabier Euskitze punpairezen nahi zaitugu. Xabi, hor zaude? Hor dago. Hor dago. Ba, gogoratzen zara, baimena eskatu nizula, hitz zoragarri hori erabiltzeko gure ikuskizunean? Ba, begira non gauden, Xabi? Eta zuk bidali zenian audio bat azalduz zer zen Pompairez hitza. Ba oso eskertuta nago, Xabi, ze askotan erabiltzen dut eta publikoak benetan estimatzen du zure audio hori. Nahi duzunean, Punpairezen elkar ikusiko dugu, Xabi. Ba, bigarren kafetik Xabier Uskitzeri Punpairez emanaldi horietako batean bat egiteko deialdi hau, Xabi Fernandezen ahotik, eta aizue, ba, guk hori ikusi nahiko dugu. Euskitze egunen batean bigarren kafera ekarri beharko genuke. Ez al da etorri oraindik. Ez da etorri. Ez da etorri. Ba, Xabi, hori ere bai, claro. Ez, azken urtetan Xabier Euskitz eta bion arteko harremanak beti izaten dira gai teknologikoekin. Bai, Iñigo, mikro bat erosi berri diat eta Txio bidez pentsatzen nuen esan behar zenuela. Ez, gehiago. Iñigo, Xabi entzuten ari da. Hori da. Bidali diozu mezu bat, eta esaiozu bigarren kafera etortzeko. Euskitze, etorri hai, bigarren kafera, ingo jau hitz aspertua hau da honekoa. Tokatzen dana. Aizue, ba, azken minutuetan murgiltzen ari gara, Xabi Errolano, Maria Blanco, June Gabarain, Antonio Iriarte eta Xabi Fernandezek osatzen dute Punpairez. Printzipioz. Printzipioz. Badakizu Xabi igual gehien gorrotatzen dugun hitza bigarren kafean printzipioz dela. Printzipioz, ba, printzipioz gu gara. Baina kasu honetan onartzen dute. Bai. Bai, claro. Pixka xirikatzea da, A ber, Punpairezen D N A-an printzipioz oso txertatuta dago, bai, logikoa Hemen onartzen dut, baina nik esaten badiot Oihanari, Oihana, joango gara, libre zaude egun honetan Punpairez ikustera joateko, eta Oihanak esaten badit, printzipioz bai. bai. Pum. Esan behar da. Pelea fisika, eh? Punpairez. Punpairez. Ja, ja. Bueno, eta irratikoa, aipatu duzu lehen, baina, Hori, claro, horra iritsi nahi nuen. Podcast bat ere, edo podcast forma ere emango diogu, edo ematen saiatuko gara guzti honi. Kaleko ikuskizun hori irratira ekarriko dugu, eta astero saiatuko gara zerbait egiten. Naiz Irratian izango duzue entzungai podcast hori, dagoeneko badakizue gainera gonbidatutako bat momenturen batean Xabi Euskitze izango dela entzuleok, eta gainera, ba, bideo formatuan ere YouTubeen ikusteko aukera izango duzue. Uste dut urtarrilarekin eta Punpairezen estreineko radiofoniko horrekin esango dugu, igual beste buelta bat egin behar duzuela. Nahi duzuen, Ze gaur hemen naparrek esan dute, bueno, segizu, segizu. Bai. Erabili naute, bueno, ondo dago, ez? Banatu gara. Esan dira, Antonio, gaur promozio eguna da, Tania, bale, bale. Erabili zaituzten, ez zu erabili izaten horretan ere, nahiko ondo, eh? Hombre, eta Tolosara etorri, bueltatxo bat eman, orain alde zaharrean pintxo bat jan, Kroketatxoa jango dugu nahi baduzu. Ina, ina. Maitasun gauak apaintzeko. Ba, entzuleok, Punpairez ikuskizunak hitzordua du igande honetan Iruñerrian, gainera beste hitzordu gertuko bat ere badugu, hain zuzen ere, bueno, zuk etxean edo etxetik gertuago jokatuko duzu, Xabin. Hori da, Goierrira gatoz berriz, aldi bitak gero Ordizin, urtarrilaren 2an Ordiziko antzokian izango gara. Ba, Ordiziko antzokian ikusteko aukera ere izango duzue, eta esan da bezala urtarrila iristearekin batera, irrati uhinetara ere hedatzeko moduko emanaldia Punpairez, umore ikuskizuna, eta bertan elkarrizketak, zuzeneko musika, stand-up estiloa, improvisazioa, printzipioz, hau dena ikusgai izango duzuena. Eta beste 11 kontu. Eta beste 11 kontu. Xabi Fernandez, mila esker gaur gure hurbiltzeagatik. Aio. Oihana Maritonenak be datorren astean ikusiko dugu elkar. Ez? Urtarrilaren 2an. Ah, oporrak dauzkagu. Ostras, nila nago, zera, itsaso Baina, nahi baduzu beste kroketa bat datorren astean ere har dezakegu, Etorri kroketa jatera. Ba, Oihana, urtarrilaren 2arekin ikusiko dugu elkar, hori da, ostiral horretan izango gara bueltan Goiuri Ezeizarandia. Zu astelehenera arte. Ni beti nago hemen. Asteburu ona izan. Bai, behar dute. Eta bai da zuek entzuleok, gu bagoaz, eh? Goizeko 10:05 astelehenean, hementxe izango gara bueltan orain, bazkaltzera goaz Naiz Irratiko kideok, bazkaria daukagu eta den dena ez dizuegu kontatuko, baina zerbait bai. Zaindu eta astelehenera arte ondo izan, aio. Gizakia zertarako. Keep calm and bigarren kafea.